Gabon dizu la pilota saleo, jamore bieta etxanotik. Jamore bieta laugarrena izaneko pilota leku ederrean gaituzu de gaur. Pilota profest izeneko hileroko horri eutxe egiten diote. Eta funtzionatu egiten du. Jende asko biltzen ari da. Gaur ere nik uste giro erra izango dugula eta jaialdiak egiari zor merezi du. Lehendabiziko partida txapelketa nagusikoa izango dugu Urrutiko Etxea eta Albitxu, Ezkurdia eta Martijaren kontra eta Urdinek gaur bai nahi eta ez irabazi beharrekoa dute. Gaur eta datozkienetan. Eta ondoren berriz promozio mailako partida jokatuko dute Bakaikoak eta Morga Etxebarriak, bertako atzelariak, Salaberria eta Eskutzaren aurka. Oier Etxebarriak arazoren bat badu eskuin eskuan, sailkapena ondo baino hobeto bideratua dute, kasi lortua, baina gaur ez dago jokatzeko moduan Igor Estarra. Eta esan bezala, Arkaitz Eskutzak gazteak ordeztuko du. Mikel Idoate, Gabon! Bai, Gabon, Xabier eta Gabon, pilota zaleok. Pero etzen nuen ezagutzen pilota leku hau eta... Yes. Dotorea, eh? Bai, telebista mitartez ikusi zaituzet beste ostiral batzutan hemen. Benetan aparta, politia, gira ere ba, berezia, eh? Ikusten da, ba, bueno, musikakin eta horrelakoekin jendeak ongi eratzuten duela. Eta bai, pilota lekua, badirudi jo, pilotan aritzeko ezin jo beha dela. Bueno, gaur, gorriek irabaziko balute, ja, beheko postuetarako borroka hori argituta geratuko litzateke. Urdinek irabaziko balute, tira, oraindik deldu lekutxoren bat izan lezakete. Ba, hiru puntuko alde daukate eta jardunaldi gutxi atzen dira. Orduan iruitzen zain naiz eta Urrutiko Etxea talbizuk ez irabazi ere bai, Ezkurdia eta Martijak oso zaile izango dutela, ezinezko ez esateagatik, ez? Baina bueno, irabazteak beti asko balio du, uste dut Ezkurdia eta Martijak ba behin ikusita, ba bueno, ja aukerarik ez dutela, erlaxatuago jokatzen ari direla. Egia da joan den astean Bilbon, ba bigarren zatian joan zitzaizkiela oso erraz Altuna eta Tolosa, baina ibitzen zait pixkatu beto jokatzen ikusi ditugula eta gaurrea nola erantzuten duten, baina Urrutiko Etxea eta Albizu bikote oso sendoa osatzen dute eta sendotasun horretan agian egon daiteke diferentzia. Ane Murua Mendiaraz, gabon dizula, ze berri? Gabon bikote, zer moduz, gabon ikusentzuleok. Esan duzu, giro bikaina dago, jende ari da pixkanaka hurbiltzen, musikarekin ere partida girotzen ari gara, lehen itzuliko erreferentzia daukagu, Eibarren jokatu zuten Urrutiko Etxea eta Albizu 22 eta 18 gaindu ziren. Orduko hartan Julen Martija min hartuta zegoen, bikuinak jokatu zuen, beraz erreferentzia horrek ez digu balio. Esan duzuen, bi bikoteek dute zerbait jokoan, beraz ea partida on bat ikusten dugu. Ala senai genuke, bi partida onak dira gainera gaur jokoa eman dezaketenak. Etenaldi bat egin eta maila nagusikoari helduko diogu. Urrutiko Etxea eta Albitxu gorriz, Ezkurdia eta Martija urdinez, bikoterik veteranoena da gorria eta adinkidea dute, kasik, Ezkurdia ere. Veteranoak oso lan ona egiten ari dira, sendo jokatzen ari dira, gorako biderik etzaile geratzen, edo nekez lortu al izango dute lehen bi postuetakoren bat, baina beheko bietara erortzeko arrisku handirik ere ez dute. Gaur irabaziko balute, ia urrats hori egin alde. Hori da, matematikotik zailkatuta egoteak, beti ematen dizula zailtasuna, ez, urrengo jardunaldiei begira. Baina, bueno, gero egia da ere bai, askotan agian hobe dela, ez, azkeneko jardunaldira arte, behintzat, peleian egotea intensitate hori mantentzeko. Sailkapena ikusiko dugu, ea gure lankideek erakusterik daukaten partida hasi aurretik. Gaur abiatuko duten hau 11. jardunaldia izango da eta lauren faltan honelaxe daude gauzak. Elordi eta Zabaleta 10etik 9 irabazita eta galdutako hori gainera 22 eta 21 galdu zuten, beraz lehen bi postuetako batean hor izango dira. Sekulako iraulirik gertatzen ez espaldima da behintzat. Altuna eta Tolosa 7 punturen jabe dira. Lasok eta Imatzek 6 dituzte. Bi bikote horiek, bigarren eta hirugarren postuetan dauden bikoteek, elkarren kontra jokatuko dute igandean Eibarren. Gero, hiru bikote daude, 5 punturekin Etxeberri Arrezusta, Pinamari Ezkurrena, eta Urrutiko Etxea, eta Albitxu. Gero, zulo handia dago, Ezkurdia eta Martija 2 puntutxorekin daude,
bakarrarekin oraindik Jaka eta Aranguren. Matematikoki ez da inor oraindik ere kanpoan, matematikoki inorrez da finalerdietarako sailkaturik, baina jardunaldi honetan ja erabat kondenatutako bikoteren bat izango da, eta sailkatutakoren bat izatea ere oso litekeena. Oso litekeena da, gero lau bost eta seigarren postu horretako lehia ere oso interesgarria. Laugarren geratzeak beti ematen ditu gero playoffetan beste aukeratxo bat, gehiago, eta bost punturekin hor da biltzea iru bikote, eta hori ere oso interesgarria. Aurretiko etxetal bitzunen zat, ba, gaurko partidak horregatik ere badu garrantzi handia. Bueno, jendea sartzen ari da. Kantxako eserlekuak behintzat gehienak beterik izango ditugu. Eta goian ere jende pixka bat bada. Eta epaileak jada pilotariei deika. Amarrak eta laurden. Zintzo hasiera emateko moduan izango dira gaurkoan. Azken jardunaldian itxura hobea eman zuten Ezkurdiak eta Martijak. Josebari, bueno, estabil txispaz eta etorriz eta oiko mailan dengoan ere lan asko egin zuen, lan zikin handia egin zuen, baina tantoak bukatzeko garaian eta ez zuen Jokin Altunaren etorririk eta argitasunik izan. Eta Julen Martija berriz batira aspaldiko jardunaldietako Martijarik oberena ikusi genuen bai. Iruditu zitzaiden, Mikel. Bai, baina lero indi bi puntutxo falta zaizkio, ez bere goreneko mailara iristeko. Goro gara ezagun bagian. Ba, bueno, pilotari jotzaileek, naiz eta bere maila ez eman beti aurrelariari gauzak errazten dizkietela, ez? Aukerak sortzen dizkietelako. Aldiz Martijak, ba, eta beste atzelari askok ere, hau da Zabal eta esango nuke Mari Ezkurren eta gian Rezuso Talbizuken duta beste atzelari guztiek. Ba bueno, naiz eta maila ona eman momentu honenean behar dute lehen mailan lehiatu alizateko, ez? Hau da, zuloa irekitzeko eta aurrelariai, ba bueno, gauzak errazteko. Eta Martija asko sendoago ikusi genuen, bere nortasuna ba, asko zehio berreskuratuta, baina oraindik bi puntutxo falta zaie. Eriutzen zehio nelarun batean, naiz eta agian txapelketako partia honena egin, ba, seguru aski, ba, bueno, txapelketa osoan gertatutakoak ez diela mesede egin. Hau da, momentu gutxian, denbora oso gutxian, Altuna eta Tolosa joan zitzaizkien markagailuan, ez? Naiz eta partida ona egin. Eta horri normalean nabaritzen da, ez? Dinamiken, horrelakoetan nabaritzen da dinamiken garrantzia. Dinamika honean sartuta zaudenean, horrelako momentuetan, partidak eusten dituzu eta ez zaudenean, ba, oso erraz, egiten dizkizu. Hasi da partida Urrutiko etxearen sakiari Sotamanoz indartsu erantzun dio. Ezkurdiak ezkerreirea luze-luze. Zaratamarrak, bolea, moztu Ezkurdiak. Martija. Barruan alda, ez saietxantxetik jotako pilota izan da. Zuanke galdian gainera. Eta kanporaldekin dio, bat eta huts. Hilario Arantxa ez artekaria. Gorri kantatzen sumatu dugu, lehendabiziko sakea atera aurretik. Ez da erronka undirik izango, baina joeratxoa gorrien aldekoa, antzaren ez. Ezkurdia, ez dute pilotarik aldatu, ala? Ez, pilota berarekin jarraitu dute. Urrutiko etxea Sotamanoz. Olea, eutxi Mikelek eta atzeratu. Ongi. Martija, zortzi eta laur denetik. Ezker Ormarantz, eraman Albitsuk. Atzera Ezkurdiak. Oso nahi. Gantxu indartsua, eraman Mikelek. Hor da. Ara.
baina oso hori sotamanoz jotzeko modukoa zela iruditu zen niri. Oso behar hartu behar izan du. Hala ere matera joan da. Bai, baina hain betik zaila zuen. Aurrera. Gabon. Nola dago dirua? Ahora cantamos azul. Ha salido colorado y en este momento 2-0 cantamos azul. ¿Y a ti qué te parece? Bueno, partido complicado. No me gusta por ninguno de los lados. Es que ergasco, ánimo, seguí la nea. Sorre a ti. Hilario Aranxaez, artekari Errioxarra. Akino bat urte badara matza. Bolea indartsua, pasa egin durrutiko etxea. Hiru eta huk. Hasiera ona, Zurria eta Martijarena. Zurria, bueno, joan den lanun batean bezala, ez? Hasieran, jokatzeko oso matzen dut. Beste txispa batekin. Batez ere gantxoarekin hor kantxa irekitzea lortu du, orain bolearekin mina hundia egin du. Sotamano zurruti. Keinu. Martijak zortzira. Ielbitxu. Bederatzi terditik Martija. Arrotu eta kendu oso, mi. Sei terditik Albizu. Olea luzea, Arbizu barrak. Horrere sartu eginda. Ezin pasa urrutiko etxeak. Sokora Mikelek. Luzea. Albitxu, eutxi ataundarrak. Eraman Martijak. Jonander. Gora. Gora. Matera joan da hor. Bai. Puntutxo bat gehia horekin jotzera joan da. Eta erabat galdu du kontrola, lau eta huts, eta, bueno, Martija ongi ari da, bere lanean, ez Kurdiak beste abiadura puntu bat erakutsi du orain arte, eta Albitxu galtzaile. Bai, eta ez Kurdi asko sartzen ari da, 18 pilotak da jo ditu berak, atzelariak 9. Hau da, laugarren kuadro ingurutik eta askotan dabil hortik, beno, eta atzelariai laguntzen, eta laguntzen baino gehiago, nik uste saiatzen ari dela pixka erritmoa bizkortzen, ez duela nahi urrutiko etxea talbitzu eta albizuk atzean jokoa kargatzea, ez? Orduan horregatik saiatzen ari da pixkat jokoa nahazten. Baina bai, urdinak oso sendo somatzen ditut eta horriak pixkat deseroso. Eta zer albizu, zirein dako iruditu. Eta ez da zirean izaten ari beraren zat. Atzera! Erra pilotak da erreboteko zulotik. Jaso Martijak, urrutiko etxea! Ez diogota honen bote hona egin. Martijak eskatu eta jaso, Sokora hor da julen, Albitxu. Ezkurria prest laguntzeko. Ona. Eta lagundu baino gehiago. Atzera orain besagain, eutxi Albitxu, Martija. Atzera, zortzi terdira. Kurdia txokora. Ongi albizu. Eraman Martijak. Urruti. Arazorik ez ez Kurdiak. Errematerako beste aukera bat. Etorri zaio alere urrutiko etxeari eta zoraka rintzitako izan. Oso honetan. Honetan aparta. Txaparen gainean hilta utzitako pilota. Dotorea benetan. Bai, nahotik ere aipatu behar da ez. Albizuren bizkat lana, zutuko lan hori. Nola eraman duen hor txokoko pilota hori, zenbat babesten duen batez ere partiden hasieran fresko dagoenean aurreko txokoa eta aurreko zuloa eta gero urrutiko etxea, remate bikaina. Egin du. Zinen ongi. Hemen eraman egin du, baina erremateko beste aukera bat etorri zaio Mikeli.
eta ederki utzitako izan da. Bigarnean jasoa. Bueno, gorri entzat tanto garrantzitsua izan dela iruditzen zait, bioteatu izan delako partidan sartzeko aproposa, eta batez ere bizkar nagusitzera pasa direlako, ezinbestekoa da gorri entzat ere, ba, bueno, pixat nagusitzen astea urtiko etxak aurrean, ba, bueno, jokatzeko eta arrematatzeko aukerak izateko. Horretarako iruditzen zait urrutiko etxe aurren ez dela gehiegi sartuko, izik eta sartzen denean tantoa bukatzera joango dela, eta bestela ezkurdia pixkat desaktibatzen saiatuko dela. Moztu urrutiko etxeak, jaso ezkurdiak. Bolea loratua. Zazpiterditik Martija. Luze-luze urrutik, atzelariak eskatu arren ezkurdiak jodu. Ezin pasatu Mikelek. Ongi Martija. Ezkerron Marantz. Urruti sartu da, pilota garbia du Martijak, atzera berriz ere. Ezkerron Marantz, eraman. Ataundarrak. Ongi, Jonander. Parean jartzea lortu du. Eta bizkarra erakustea ere bai, jada. Oso harro. Ezkerrez Ormabikoa. Ezkurdia boleaz laguntzen. Ireki Mikele gongi. Iritsi eta zabalean duze. Jokatu nahi izan duela begitan duzait. Bai, bai. Asko arriskatzera, eh? Etorri da ezkurdia. Zatiru ipen hori dut nik. Ikusi dugu ezkerrez Ormabikoa eginez. Normalean txapelketetan, udako partietan, magi gehiago egiten direla horrelako jokaldiak, baina txapelketetan ez horren beste. Eta gero laguntzeko sartu da, aurreko zulua oso handia zen, eta urrutiko etxeak ongi probestu du. Arrizko handiko jokaldia egin gabe, mugitzen saiatu da ezkurdia, eta gero ezkurdiak, ba, nera materekin. Za konformatu, izik eta zabetik, zabele da nahizuen hori jokaldia. Eta indarrean egin du, baina aurreko orman txapara joan zaio, zabaleko txapara. Bi eta lau! Eraman Martijak, eraman baino gehiago, zazpira. Onal bitxuren pilotaka da, jaso Martijak. Urrutiko etxea, irutik atzera. Ongi jule. Osto ongi jodizu. Bederatzi terditik Etxeberritarra. Kampora. Ongi joan da Mikel pilotaren bila, pixka bat erori egintzaio. Okera nazuen. Eta gehiegi gurutzatu du orain honetan. Bost eta bi. Eta orain bai, pilota aldatu egingo dute. Bai, zen eta gorriek azeratzen zuten pilota desente arrotzen zen botea egiterakoan, ez? Pilota lasaiagoa zen, ezkurriak aurretik ba, pixka territmoa bizitzea eta jokoan hastea zailago zuen. Eta horregatik iruditzen zait pilota batez ere beti gehiago ibiltzen den bat ateratzen saiatuko direla. Gainera pilota honekin, ba, ikusi dugu ez, azkeneko bitantotan gorriek nahi zuten jokora, jokatzen nahi zirela. Joko askoz pausatuagoa, frontisetik urruti bi aurrelariak, eta urdinei ez zaie bat ere komeni. Albitxu. Seitik Martija. Urrutiko etxea sokamano, zongi. Gana hundia egiten ari da hor Albitxu bosgarren kuadro ingurura beti hurbiltzen ezkurdia sartzen den bakoitzean. Horrek pixot ezkurdiari ere usut agobio sentsazioa, ez? Transmititzen diola, biak gainean dituela, eta nint eta urrundik sartu, baina urrutiko etxak ez du asmatu, ez? Baina partida luze batean aurkariak beti gainean dituzunean, normalean gehiago arriskatzen saiatzen zara, eta normalean huts
batzuk egiten dituzu. Hasiera hau ona izaten ari da urdinentzat, bakoitza berera jokatzen, baina batez ere gorrien sendotasuna ez delako bat ere ona izaten ari. Bost galdutako dituzte eta bere, esango denuke agian, bere bikote bezala bere oinarria hori dela, ez? Gutxi galtzea eta lana egitea. Eta gaur ez dira horretan ongiari. Albitzuk hiru galdutako ditu eta urrutiko etxeak bigarrena izan du hori. Aurrekoa erasoan, gantxora kanpora joan zaionean eta azkeneko hau garbi-garbia koordinazio hori gabe jotakoa. Martijak pasatutako pilota eraman olabait boleaz, orain eskatu eta eutxi. Albitzu kontrakantxatik, ongi atzeratua, jarrita dago Martija. Mikel, erori egin zaio, hor dago Albitzu, ongi etxia. Urrutiko etxea, txokora, iritsi eta jaso, eta urrutik bera galdu du azkenean. Eta... Bai, Koldo Kuñadori aurreko epaileari zerbait adierazi dio, aldageletarako baimena eskatu dio, eta epaileak onzateman, zazpi eta bi, bueno, lau eta utxi irabazten hasi dira, urdinak, gero bi eta lau, ondorengo hiru tantoak, azken hirurak, Ezkurdiak eta Martijak eginak, edo urrutik eta Albitzuk. Galduak izan dira, eta ez dakigu zer duen Mikelek, baina zerbait badu. Iragarkietarako baliatuko dugu utxarte hau. Zazpi eta bi Ezkurdia eta Marti jaurretik, oraindik ere aldageletan segitzen du urrutiko etxeak, ez dakigu bazerrote duen. Gaurko bigarren partida promozio mailakoa izango da. Badator, Xabier. Bai, badator urrutiko etxea, bale. Dena den, oraindik tantoa abian jartzeko, jokoan jartzeko denbora pixka bat beharko dute. Jo dezagun Arkaitz Eskutzaren gana, gaur Oier Etxebarriaren ordezko lanak egingo dituane. Xabier, barka, Inigo Simo medikuak esan berri digu, ezker sorbaldan min pixka bate nabaritu duela urrutiko etxeak, eta horregatik joan dela aldageletara. Eta orain bai, Arkaitz, gabon? Gabon, bai. Zer modu zaude? Ondo, ondo, pozik, bai. Gaur Salaberriarekin, Oier Etxebarria ordezkatuko duzu, tokatu zaizu, txapelketa honetan jada bi partida jokatu dituzu, eta biak irabazi. Horri konfiantzarik ematen aldizu? Bueno, azkenean hemen beti eguneko unean egon behar da, eta bueno, konfiantza hori bai, baina bueno, partida jolastu behar da, eta ea puntu atera aldugun bera intzat. Bakaiko eta Morga Etxebarria izango dituzu aurkari atzeko kuadroetan, gaztetasuna izango da nagusi? Bai, esan Morga eta biak gaztenak gara partida honetan, eta partida honekin aldugun laureko bai. Salaberria eta Oier Etxebarria 10etik 10 irabazita daude. Irabazi behar hori ez dute, baina zuk sentitzen alduzu? Bai, azkenean 10 partidak irabazita, pues zuk ere bai nahi duzu pues puntu hori irabaztea, eta bai, a ber, holan segitzen duten eta puntu gehiago lortu alduten. Eskerrik asko eta zortean, Arkaitz. Eskerrik asko bai. Orain arte profesionaletan ara, gantxo bikaina, ba esker sorbalda horretan ez dakiz zer duen, baina hemen ez diogu inolako arazorik nabaritu. Orain arte, ane, eskutzak profesionaletan jokatutako denak ditu irabaziak, ala? Pospasei bai, Xabier, ala da. Pospasei izango ditu jokatuak eta orain arte bost galdutakorik. Bost jokatu ditu, Xabier, eta bostak irabazi ditu. Gantxo ederra izan da urteko etxean, hau pita laur denean, aukera polita zuen, baina ongi bihurritu du. Iru eta zazpi urrutiko etxeak bi egindako eta hiru galdutako. Badoa Mikel. Ezkurdia gairez jaso. Urrutiko etxea motz-motzean txapara. Bai. Bai, heldu diola. Bai, ezker sorbaldari heldu dio, bai, pilota hori jo eta berehala. Ez du otxondirik atera txapak, baina... Oso gaizki jo du gainera. Garbia izan da, nomen? Irekitzera joan da, jota gaizki jo du, ere egia da besokakoan saiatzeko oso urruti zegoela frontisetik. Era bat tanka geldian gainera saiatu da, eta... Eta lau galdutako, eta Albitzuk beste hiru. Pilotak da bikaina orain Martija gerrebote ingurura. Eraman azaundarrak. Ezkurdia ez du gozatu. Eutxi Mikele.
atzera Martijak. Ona, oso ona. Eta arroegi erantzun dio Albitxu. Oso hotz horriak, galtzaile. Eh? Oso, oso galtzaile eta hotz. Bai. Hotz, hotz, bai, bai, bai. Hor bi iru tantotan, bai, ikusi ditugu la pixkan nagusiago, tantoa luzatuz eta bere pilota pixkat arrotu denez ere nik uste dut lasaiago dabiltzala. Baina bestela partian ezin ezin sartu ezinik, egia da ezkurdia saiatu dela, aurretik pixkat jokoan hasten, baina meiaztu beste munduko ezer egin behar izan, eta atzean Marti jasendo, baina partida, irregular, hasi dute, horriek. Ezkurdia keinu, atzera Martijak, zazpitik bolea, zeutxi, Albitxu, bien tartera luze luze indartxu iotakoa, orain gantxoa, jarrita zegoen Mikel ongi atzeratu du, eranman Julenek. Urrutiko etxea, atzera, sotamano zeutxi etxe berritarrak. Albitxu, sotamanoz berriz ere, eraman. Orain botez, hori ere. Ongi eramana. Atzera Albitxu gau errebotean izango da. Bai, errebotean jartuko da. Eta Pumpairez iaian geratu da. Beno, orain honetan nagusitu egin dira piloteoan gorriak. Albitxu kiru pilotak da luze jo ditu, Rutiko Etxeak ere lagundu dio zeregin horretan. Eta azkenean hortxe errebote inguruan lortu dute tantoa gorriek. Hemen duzue Jon Anderren azken eskuinka da. Oso bizia eta luzea. Lau eta bederatzi. Bai, alde polita dute urdinek, baina ikusi behar da ez, ongi kudeatzen jakiten duten. Txapelketa honetan zehar aldea izan dutenean, ez dute ongi kudeatu, hau da, aukariek oso erraz handiete aldea, eta markaioa berdintza lortu dute, eta batzutan ere, gainera pasa, eta partia bertan bera hautsi ez, orduan ikusi behar da, ea gaurkoan zer gertatzen den. Baina oso konzentratuta ikusten ditut bi urdinak, bata besteari animo handiak emanez, baina, bueno, ikusi behar da, nik uste dut gorriek ere, okere izan dezaketela, ez, bere, eskat, maia, hobetzen ikusi izango ditugula, eta hobetzen badute ikusten damen Albitxu, zulo handia ireki dezakela, atzeko barretan, eta pilota atzean pisu handia hartzen du, fontizetik irtera desente du pilota lekuenek, eta atzean pixkat jokoa kargatuta, urrutiko etxeak, lanak, nahiko erraz, izan ditzazke. Horrez kurdia oso behartuta sartu da sotamanoz, eta ondoren Albitxu pilotakadak begira zeraka ateratu Martijak da ibiltzen da. Ez du eramaterik izan. 5 eta 9. Horrelako egoeretan, ez daude askotan txapelketetan partidak. Hau da aurkariek hasiera txarra, zuk 4-5 tantoko aldea eta bapatean, ba utxi eginda badirudi ba 2 minutuan berriz ere markaioan berdinduta daudela, ez? Horregatik orain ibiltzen zait ezkurria ikusten egiten ari dena saiatuko dela egiten, ez? Aurrean jokoan hasten. Ongi Martija, ez da sartu Mikel. Horzaila da ezkurria buruz gein pasatzea. Ezker hor maio eta kendu. Matera joan da hor urrundik ere. Herriz ere bai, baina hori ez du gozatu urrutiko etxeak. Guzti zakeinatu du ezkurria. Beno baldea jaten ari dira horren. 6 eta 9. Azken hiru tantoak gorrientzat izan dira segida. Aimar Morga Etxeberria, gabo. Gabo, bai. Zer moduz daude? Ondo, lasai ja partidu azteko gokin, la berotxeko azteko gokin. Hirugarren ez, txapelketa honetan etxean jokatuko duzu, hau da, zortea. Bai, egia zan bai, ez. Ba, bueno, amalau jardunalditik ba, hiru etxean jolaztea egia zan kriston suertea. Eta, bueno, ba, baloratu beharrekoa. Gaurko aurkarien aurka, Salaberri eta Oier Etxeberriaren aurka, 22-17 galdu zenuten lehen itzulian, hori bai lanak eman zen izkieten. Nik nago jolastu justo hori Marezkukoa hori eskuetxartu kioban, da ni beran parte zahartu intzen, baina bai ia zan partidu gona jokatu zuten, baina ezin izan zuten ba hori, garaipen alortu. Eta gaurratzeko kuadroetan, Oier Etxeberria ez da izango, eta eskuza izango duzu. Bai, oin debutatu herria, baina bueno, emaitzak
ba, bueno, beraie bakarrik itxe egiten dute, ez, azken partiduak denak irabazi ditu, eta konfiantza da gainezka gongo. Aimar, eta jokatzen ari den partida honen inguruan galdetu nahiko genizuke, zeitzura hartzen diozu? Ba, ez dakit, ez nabil askori ikuste, Joanesekin itxe egiten da nago, eta ez nago oso jarrita, baina, bueno, partida gutxienez emozionanta ikustea espero dut, eta honenak irabaz dezala. Segi kontentratuta, animo. Ba, deserri asko. Aimar Morga Etxebarria, bertako semea Zornotzarra. Eta lan ederra egiten ari, bai, profesionalek. Emaktera joan da Ezkurdia, barkamena eskatu dio Martijari. Eta Martija eskuina asko eltzen ikusten dugu, ez? Behin da herriz ezagit. Biotaka da bakoitza jo eta gero beti eskuina eramaten du berezker eskua. Zakit mina duelako den, inseguritatea, edo zergatik, gaina txeden aldia eskatu dute, eta ongi eskatutako atxeden aldia. Hei, aurkariak gain gainera atozkiez, 9 eta 3 aurretik joan dira, 7 eta 9 gerturatu zaizkie, egin dezagun usarte bat. Zazpi eta 9. Lau tanto jarraian eginik asko hurbildu dira Urrutiko Etxea eta Albitsu, Unionetan Hilario Arantxa ez epailea urdin kantatzen ari da, baina bi tantoren aldea behar izan dute horretarako, ez dakit bakarrarekin zer kantatuko luke. Eta gaur ona bildu diren zaleen artean, pilotari ohiak ere, pilotari ohi bizkaitarrak ere, asko. Artean, Carmelo Ariznabarreta, Fernando Azkarate, Jon Milikua, sorta ederra bildu da. Eta kantxan argazki bat ere atera dute gainera. Tanto garrantzitsua dau. Albitsu. Gozatu gabea. Eutsi Ezkurdiak. Joseba, ezker sotamanoa, gozatu gabea. Ongi Martija. Gantxo ona. Eta ez zinbildu Urrutiko Etxe. Zerkatu zeio? Ba, egin zik. Paske egin diote, no? Ba, izerra, zerkatu zeio Urrutiko Etxeari. Ez dut berak ez duela, espero ez, horren beste aterako zela. Eta bisat, esperoan geratu da hor kantxan zertutaz, kontrakantxan. Albitsuri gainera etorri zaio. Esperoan geratu da, eta ikusten zen pilota irekitzen joango zela, eta ongi kokatu da kokatua zegoen, Ezkurdia gantxoz sartu denerako, desente zabalean zegoen, Albitsu Jatxoko inguruan zegoelako. Gero hor kolpe hartu du. Horregatik geratu da. Asko balio zuen tantorrek. Asko. Gusten da, atxeden aldiak eta gero beti gertatzen direla gauzak. Asko balio dute. Eta oso ongi kudeatu beharra dira. Atxeden aldi taktikoa.
Hotzean ateratako sakea ezin kendu Albitzuk, beste gantxo bat ezkurdiak eraman urrutiko etxeak, ezker sotamanoa, jarrita dago ataundarra, erasora pasatzen saiatu da, deja ona, Jaso Mikelek. Atzera ezkurdiak, ongi. Izango dukera. Bederatzi terditik, ezker normaio zongi kendu dio airea, Martija. Ona pilotaga da, zongi luzatua. Erreboteko zulotik, Jaso Albitzuk. Orain aurrera egin du boleaz. Ematera joan da jasotzea etzaio aski iruditu. Eta txapapera. 11:07. Bai, tanto honetan ikusi da urdinek ere antzeman dutela, ez? Atzean pilota jartzen bada, piso handi hartzen duela, asko altxatzen delako, frontisetik irtera esente duelako pilotaleko honek eta hemen erreboteko zulotik lanak izan ditu Albitzuk. Ongi, urdinak berriz ere bitanto jarraian egin dituzte. Piskan nagusitzera pasa dira eta ezinbestekoa da bere jokoaren zatere. Martijak horrelako pilotaka da giotzea. Ezinbestekoa. Txokoa, baina oso arro utzia. Txokora urrutiko etxeak ere, ezkerrez Ormabikoa ezkurdiak. Ongi, Mikel. Albitzu, seiter ditik. Hartu egin da horre ere Joseba. Ireki urrutiko etxeak. Errazeldu da eta moztu. Ongi Martija. Osta libratu ditu goia. Pilotak alaio duen. Kumpairez Jaso Albitzuk. Ormabiko luzea legezaharrean. Orain aurreratu. Goitik berako bolea luze xamar. Eraman Albitzuk nolabait. Atzera Martijak. Atzera, Arbizuarrak. Ongi boleaz. Txokora, erradeja da, iritsi eta eraman. Ezker sotamanoa. Josebak, ongi joan da berriz ere Martija. Albitzu ezker ezkantxa erdian. Goitik berako bolea. Atzera. Ez kurdia. Gainera, etorri zaio berriz ere. Neurri hartzeko arazoa ditu. Ezkerzea rindartsua, ez kurdia, kongi urrutiko etxea. Goitiberako bolea, eta... Hace tanto egin du. Kara garria, tira katorrita, eh? Ezkerrez bikain irekitakoa izan da, eta gero Albitzuk ez zuen hain motzean espero. Ez, ez. Oso goitik bera joa. 12:07 eta asko gerturatu zaizkie. Bederatzi eta hiru aurretik joan eta gero, 7:09 hurbildu zaizkie. Baina etenaldia egitea erabaki dute orduan, eta geroztik hiru tanto izan dira, eta hirurak urdinentzat. 12:07 alde polita da, baina oraindik bide luzea geratzen zaie, 22. Alde politaren jabe dira. Ezkurdia eta Martija. Orain arte askoz sendotasun handiago erakusten ari dira. Urrutiko etxeak eta Ezkurdiak egindako tanto kopuru bera dute iruna. Urrutiko etxeak 4 galdu ditu ordea, Ezkurdiak 2. Eta atzelarietan Albitzuk baditu 2 egindako atzean, baina galduak 5. Martijak eginik ez, galdurik ere ez. Jardunaldiko pilotaririk oberen hautatzen lagundu nahi baldin badiguzue, eitb.eus zeharmarra pilota helbidean duzu horretarako aukera. Baita, kamiseta ofizial baten zozketan sartzekoa ere. Beno baia, etenaldiaren ondorengo hau, nork lortzen duen. Gorrientzat
oso oso tanto garrantzitsua da, bestela ies egingo ies egiteko arrisku galanta du partidak. Bai. Halaxe da. Momentu garrantzitsu baten aurrean gaude. Sotamano zerantzun dio urrutiko etxeak, osatu gabe, moztu ezkurdia gerdira atzera Mikelek. Bolea luze luze. Gantxoa. Ongi Mikel. Martija. Jarrita dago. Albitxu ezkerrez. Jaso. Zaila zen hori. Eta itxasita zegoen da. Eutsi. Arbizuarra. Zeraka etorri eta zortzitik ongi aldutxu. Atzera urrutiko etxeak, bizi-bizi. Eta hori eramaterik ez du izan Joseba Ezkurdiak, zortzi eta amabi, eta aipatu dizuegu Bizkaiko pilotari hoi talde eder bat elkartu dela gaur hemen, eta horietako bat, hemendik oso gertukoa, galdakoztarra, Carmelo Ariz Navarreta. Carmelo, gabon. Bai, gabon. Gaur pilotari hoiak elkartu zarete, Bizkaiko pilotari hoiak zer dela eta? Bueno, ba, bueno, hemen pelotari batek, bueno, ideia esan zuen, ba, aspaldiko pelotare berriro juntatzea, da, bueno, ba, bueno, esan dugulako topaketa bat aurrean, Sozer alkarrekin pike dugu, eta oin eba partidu guztia. Partiduari, amairu eta zazpi zeitzura hartzen dut? Bueno, ba, partidu gorra ikusten dut, ez? Bueno, tantu niko azkar doiez, baina gorri ikusten dut dominetan, albizu batez beti guztu dominatzen da biela, baina eskurdeak esartzen danean abidura ematen dio, eta horreit ikustu da aurretik doizela, ez? Carmelo, zuk nola baitere jarraitzen duzu pilotari lotuta, etxean, bada ere? Bueno, bai, beti da nahi gonaz, eh? Umeuetatik ezin nintzen, da orain arte be pelotan munduan egonaz, da, bueno, etxien be seme bat da pelotan dabil, da, azte buru edo, bentsat, bueno, aukera deko tenia juten hasi guztia, eta, bueno, gode, telebistan be jarraitzen du pelota, eta mundu honetan beti, ez? Ba, eskerrik asko, Carmelo, segi gozatzen. Bale, ane, eskerrik asko, zu. Gainera, duela, ni pare bat urtera arte, Bizkaiko Pilota Federazioaren lehen dakariere izan zen, Carmelo. Pilotaka da on albitzurena, Ezkurdia sartu da, urrutiko etxeak ezin pasa, bolea bizia, Jaso albitzuk, beste bolea bat, erdira, baina eman da, hirugarrena, eutxi urrutiko etxeak. Erki Martija, ezker hor marantz. Gantxoa bizi. Ez du gozatu. Martija. Txokoan zoragarri utzi. Erra izan. Azken, azken umean aldatu du gainera jarrera. Eta erdi bolea. Erdi gantxo erdi bolea. Bai, hor ezkerrak ini guztiute Martija pixat gehiago, ez? Kentzeko ere bazuela, behintzat hor pixkat zabaleratuta, eta Hauko zuluan utzu dio pilota, baina gero urrutiko txeak ezin jo beto bukatu du. Ben ezkerrez, abeira oso motzu utzi du, hor lehenengo kuadroan igarrenean hartu du urrutiko txeak, eta urrutiko txeak noski ez du barkatzen. Siena 90!
bat eta erdian sartzeko aukera izan du eta oso ongi bukatua. Amarka bion berriz urbiltzen ari dira, hartatzen dena da gorriak agian hasiera baino sendoago dabiltzala jokatzen, bere pilotakin batez ere urdinei asko kostatzen zaio, ezkurdia asko kostatzen zaio, kostatzen zaio aurretik apiskat jokoan hastea, denbora goiago ematen duelako pilotanek defendatzeko, eta hor pixkat frontisetik asko zurrutiagotik ibili behar duelako. Eta ikusi behar da, zeren, eta gorriek markaioa berdintza lortzen badute ikusi beharko da urdinek eta batez ere ezkurdiak nola erantzuten duen, ez? Hainbeste lan egin eta gero beratzelariak, baina pilota gara asko gehiago jo ditu. Eta orduan ikusi behar da, baina gorriek. Uf, horrein ere beste huts larri bat, momentu garrantzitsu batean. Ez dute inolako fidagarritasunik ematen. Urdinek eginak gutxiago dituzte. Iru bakarrik. Ezkurdiaren iru besterik ez, urrutiko etxeak bost eta albitzuk bi zazpi gorriek, baina galdutakoetan askoz ere alde handiagoa dago. Ezkurdiak bi galdutako ditu, Martijak alerik ez, urrutiko etxeak lau, albitzuk sei. 40 minutu partida, 365 pilotaka da. Bai, eta partida honek horregatik du arriskua ez. Ikusten da, urdinak jokatzeko daudela bai, baina gorriak hasten badira pixkan nagusitzen eta gehiago dominatzen. Eta batez ere, utxoiek pixkate saiesten eta ez egiten, ba ikusten da gorriek izan diza, izango dute aukera irabazteko, baina hainbeste utxe egin eta gero bakarrik hiru tanto azpikitik egonda, horrek esaten du dena, ez? Orain erasorako baliatu izan nahi izan du ba aztertutako pilota hori ezkurdiak etzen erasorako oso aukera garbia. Kanpora alde egin dio 10-13 eta bai partida oso zabalik, oso bai, irekita ikusten. Oso zabalik, oso irekita ikusten da bi gauza gerta daitezkela, ez? Eta batetik gorriak sendotzea eta orduan ikusi beharko da batez ere ezkurdiak nola erantzuten duen esaten denagatik, beste lan egin eta gero hainbeste urrundik eta jokatuta gero aurkaria gainean badituzu, aurkaria berdinduta badoa askotan esaten zu, bueno, zer gehiago egin behar dut hemen irabazi alitzateko, ba normalean pixka desesperatzen zara, nahi gabe. Eta aldiz gorriak ba orain arte bezala jarraitzea, hau da batzutan sendo, beste batzutan irregular, eta irregular jarraitzen badute orduan urdinean daeko partida izan daiteke. Ikusten da oso gutxirekin, ez? Atzeko zulotik ateratzea asko kostatzen zaiola Martijari. Sendo bai, baina hor ezkerrez eta pilota kentzeko garaian arazo handiak ditu, berriz ere hauko zuloan utzi hor urdiko txari aukera. Eta bena, men lehenengo baian, noski. Lehenengo edo bigarren kadroan pilota aurrelari batek pilota hartzen duenean, garraz bukatzen du, horrein ere behira, espera oso oso batzuen. 11-13 arrisko handiarekin hurbiltzen ari dira urrutiko etxea eta albitzu. Berdinketa bakar bat ere ez da izan, 4-8 irabazten hasi dira urdinak, 2-4, 7-2, 9-3, 7-9 hurbildu dira, baina 12-7 aldegin dute. Urdinek une honetan, sakeak 11, erreferak 13, urrutiko etxea. Atzera albitzu, gerra zartada. Errebote ingurutik, Jaso Martijak. Atzera albitzu. 9 oso ongi, Julen. 9 zazpita laur denera jodu. Eta ataundarrari beste pilota bat ere erori zaio. Bat ere fidakortasunik gabe diardu gaur Jon Anderrek. Eta gainera beti sentsazio bera, ez? Bitanto jarraian egiten dituzte, badirudi beno, gorria ia partidan sartu dira, orain bai, lortuko dutela marka Joan hurbiltzea eta beno partida aldatzea, eta batean, ba beste huts bat. Eta bai, dizu gezio inolako lasaitasunik transmititzen aurrelariari, eta aurrelariak hori da behar duena, ez? Behintzat atzean jakitea, ba bueno, segurtasuna duela bero berak aurrean arriskoak hartu alizateko. Eta Martija beti jokatu du eskuinen ezkerrez, baina askoz hobeto, baina gaur irutzen zaite askoz diferentzia handiagoekin, ez? Ikusten ari garela hori. Eskuinarekin ba bere maila honenetik hurbil somatzen dugu. Biotaka da luzeak jo, aurretik ere gozatutako desente izan ditu, baina ezkerrez izan ditu 6 aukera. Ezkentzekoak, baina bai pixkat oituta gaudela, ez? Bera ezkerrarekin batez ere zabalera pixkat irekitzen duena,
eta gaur ez duela horrelakorik egin. Bederatzi terditik Martija, bila doa urrutiko etxea, etzaio nahi bezala irten, hortik etorriko zaio beste aukera bat. Ez da beharrik ere izan. Pilotaka da ona. Oso pilotaka da ona, jo du Albitxu. Eta, bueno, ari da agintzen, ari da Martija asko behartzen, beste distira bat erakusten ari da pilotaka da bakoitzean, baina itogin horri erremedioa jarri beharra dauka. Orain ere bitantore jarri dira, eta orain hori orain artekoetan gertatu zaiona saihestu beharra dauka. Ezin du berriz ere pilota garbirik galdu. Hala ere ez da gauza txarra, eh? Hainbeste galdu. Bai, eta bitantora bakarrik. Eta bitantora. Ezkurdia boleaz. Atzera Albitxu. Hendo opera hona urrutik. Ezkurdia mugitu egin da eta urrutiko etxea oso inteligente jokatu. Hau da, ez du pilota jo ere egin, epaileari pixat presioa sartzeko, ez zuelako aukera ona sartzeko, eta buelta zen. Buelta garbia. Ez dago zalantzarik. Atzera Ezkurdiak, ondo. Jaso Albitxu. Bolea Ezkurdi urritu. Ongi. Gozatu gabea, zabal-zabaletik Jaso. Bolea Mikelek. Txokoan dejada. Ongi defentsa. Ezkurdiaren gantxoa luze. Erki bihurritua. Txokora. Eta antxe zegoen Ezkurdia. Ai. Baina ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori. Amairu eta amalau. Tanto bakar batera. Gerturatu zaizkie. Lenda biziko aldiz lortu dute hau. Gorriek. Eta txen aldi askatuko dute urdinak berriz ere. Momentu aproposa, txeren aldi eskatzeko. Lezortzigarren tantora arte ez dugu guk beste eten aldirik egin beharrik. Ba, jokoaren dinamika bisat aldatzen ari da, gerota nagusiago gorriak, eta baina arteko utxek, ez, agian salbatu dituzte, salbatu dute, ba, bueno, urdinen abantaia, baina ikusten da dinamika gerota horrien aldekoagoa zela, ez? Eta horregatik uste dut zerbait aldatu behar dutela urdinak eta horretarako atxedenaldia eskatzea ongi dago. Barka Mikel, atxedenaldia baliatuko dugu Jokin Etxean ez daukat aldamenean. Jokin, 13-14 markagailuan lanean ari dira urdinak. Gorriek akats asko egin dituzte, baina hemen dago emaitza 13-14. Bai, bueno, fallo batzuk igual gorria, baina orain momentu hontan igual gehiago agintzen, ez? Da, eta behaie be lanean ari die, Mikele be lortu dau tanto batzuk, eta, bueno, pena izen da, ba, bi aldiz lortu dutela urdine tantoa, eta ez dutela lortu ba, bi oiru tanto jarraian itxa, ez? Ez hori importantea izeten da. Bueno, gogortu inda partidoa, hemen gastatu iten die pelotak eta ez da, ikusiko. Momentuz ikusten dago horri izango dala eta ber, bueno, bukatzeko garaian aber zeinek asmatzen du hobeto. Zer aldatu behar dute Ezkurdiak eta Martijak? Bueno, ba, batez ere esan dutena momentu hontan igual gorriak ari die dominatzen da lortu behar dutu bueno, hasieran Joseba sartzen zanean, lortzen zaban aldatzea igual ritmoa, orain gehiago ari zaio kostatzen,
batez ere beraiek jartzea ritmoa, ez? Agindu gorriei mobitu eta gero, ba bueno, hori lortzen badute, ba aukerak edukiko dute tantoa lortzeko, ez? Mi esker Jokik. Bai, zuei. Aspeko Kirol zuzendaria Jokin Etxaniz. Bergararra. Urrutiko Etxeak eta Albitsuk partida lehen aldiz berdintzeko aukera. Sartzeko esku-eskura etorri zaio Ardizu errari Mikel Etzuen oso garbia Eutxe Ongi eskatua Ezkurdiaren ezkertzea Rabik pasa egin du Batetik engainatu eta gero abiadura ere handia eman dira. Abiadura oso ederra izan da. Bueno, aspaldian tanturik egin gabea zen. Bai. Bai, laugarrena du eta noizkoa zuen hirugarrena. Bai, frontisetik hurbil oso aukera gutxi izan ditu Ezkurdiak gaurkoan. Urrundik eta ari da ritmo handia jartzen, baina frontisetik hurbil gutxi. Eta izan dituenetan Albizu askotan aurreratzen da beti bezala fisikoki. Ba, esfortzu handia egiten duelako beti. Albizuk eta presio handia sortzen dio aurrelari aurkariari. Ikusi du hemen errepikapenean oso ongi nola kontrapausuan hartu duen erabat hor Urrutiko Etxea, jokaldia oso ongi ezkutatu duelako. Garrantzitsua tanto hau, atsedenaldi taktikoa eskatu duten bakoitzean, gero urrengo tanto hau urdin aldeko izan da. Jaso. Gainera etorri zaio, eraman olabait, ezkerraz jarri da ezkordia. Atzera, eutxi Mikele. Genua ona, Martijak bederatzi terdira. Garne mutea. Eroritakoa. Gaizto. Eramatekoa zen ala, ez? Bai, ezker orman irten zaio eta eramatekoa zen. Baina, tira, arriskua izan du hor, eroritako pilota zen, bai, eta Marti Jarentzat arriskutsua izan da pilota hori. Baina, arrotu ezpadu ere, bizi jodu, bai, eta ezker ormarantz, eta Albitsuk ezin jaso. Bai, bai. Amasei eta amairu berriz ere, hiru tanturen alde polita Ezkurdiak eta Martijak. Kusi gogor erbikapenean betik zetorrela pilota, eta oso tente jodula Albitsuk. Horlakoetan, bizkan makurtu gau behar dotzelariak. Eutsi. Atzera Martijak. Albitsu, bederatzetik. Luze. Bildu. Hormabiko kaskarra. Ezkordiak tanto Josebaren gorputzera joan da baina garbi dago zera mala horrek pilota horrek txapa gainerako norantzarik eta indarrik amazazpi eta amairu eta Urrutiko Etxeak eten aldia egin nahi du Xeri egin dira gorriak, bai, hemen ikusiko du, behira. Hor Mikelek bere burua saldu du. Eta, bitxu, bada espada. Bai, bada espada, eskatu behar da. Bada espada. Eta Ezkurdiak eta zentzion, bera, joango zen, eh? Nahiko adiago, bie. Xati hor Ezkurdiak. Niri bintzatetzen diruitu, inola ere, txapagan jera eltzeko aukera izueni, pilota horrek. Xele horrea. Amazazpi eta amairu eta alaxe doaz Arraroa partida, oso arraroa Bai, partida onna doan igezin esan Eta emaitzari daokionez, ba eskuso nioa bezala, batzuak aurrera Beste agur biltzen dira, baina berriz ere aurrera togiten dituzte Eta asko aldatzen dira gauzak segun eta ze pilota ateratzen duten, eh? Gorrien pilotakin urdinek asko zubritzen dute eta aldrebes
eta horrek ere aldatzen du dena. Eta bai, horriak bat dirudi, ba, bueno, orain bai partidan sartuta daudela eta 13-14 hurbiltzea lortu dute eta orduan bazirudien, bueno, orain bai joko asko hobetu gehiago betu dute eta orain bai eta batean atsedenaldia eskatu berriz ere urdinen tantoa eta orain bai daukatela, ez onalde gorri iristen ari dira urdinak 18-18 tanto honetara iritsi direlako aurretik eta lau tantoen aldeekin orain badi, bai badirudiela ba oso momentu larria dela gorrientzat. Bai, etenaldiaren ondorengo tanto hau oso oso garrantzitsua izango da. Gorriak serie egin dira, urdinak ez. Jutari ematen jarraitu dute biak. Sakeak emazazki, errefera gamairu. Ea zer gertatzen den. Partidako 21. Kintze honetan. Indarrean ateratakoa. Eraman Albizuk aukera ordu. Eta ez du barkatu ezkurria. 18-13. Eta etenaldiak baliatzen ez da biltza bat ere fin urrutiko etxea yes. Eta Albizu etenaldi bakoitzaren osteko tantuak urdinentzat izaten ari dira eta lau tantoren faltan bosten aldea dute Ezkurdiak eta Martijak aspaldian 22 iritsi gabeak dira eta gaur lortuko balute, ba bueno, argizpitxoren bat izango lukete oraindik aurrera begiratzen hasita. Partidako azken etenaldiragoaz. M8-13 Ezkurdia eta Martija irabazten, berdinketa bakar bat ere ez da izan partida osoan. Sakea Ezkurdiak. Urrutiko etxeak erantzun dio Sotamanoz. Atzera Martijak. Ongi, Julen. Osongi. Oferakoa. Ez du gozatu, urrutik geratua zen Albizu. Eta gero entzerik ez. Oso, oso. Eskonektatu da. Era bat espistatuta egonda hor Albizu. Beno ba, 19-13 alderik handienera etorri dira berriz. 9-13 joan dira, 10 tanto egin dituzte geroztik, alegia 22. Oso hurbil dute urdinek. Noiztik ez dute alakorik lortu, ba, pentsa, lehendabiziko jardunaldian, Azkoitian, txapelketari hasiera eman zion partidan, irabazi egin zuten Ezkurdiak eta Martijak Etxeberria eta Rezustaren kontra, 22-20. Azaroaren 25 izan zen hori. Gero, 2., 3. Eta 4. Jardunaldietan galdu egin zuten, 5. irabazi zuten Irunen. Abenduaren 23. Partida oso oso gogorra jokatuta. 22-18 irabazi zieten Jakari eta Arangureni. Gero 5 partida segidan galdu egin dituzte. Eta 11. honetara ba, 2 puntutxorekin heldu dira. Baina, tira, oraindik aukerak balituzkete. Gaur irabaziko balute. Gauzak zail. Baina tira, behintzate... Beste itxura bat, bai, bai. Ematen ari dira. Batez ere atzean, Martija eskuina askoz garbiago, konfiantzaz gehiagorekin sartzen ikusten dugu. Batez ere aurrelariari zuloa irekitzen dio, hori ezinbestekoa da, binakako txapelketa batean. Eta bai, bikote bezala askoz sendoago jokatzen. Moz geratutakoa, no, ba, azken bitantoak oso paradosikoak izan dira, bai, aurrekoan bai, oso. Abiatu ere ez da egin Albizu, orain honetan
beste deskonexio nabari bat izan da bi gorrien artean, 20 eta 13 lehendabiziko aldiz 7 tantoren aldea. Urrengo partida 12. Jardunaldikoa Tafallan jokatuko dute. Gaur 8 urrutiko etxeak eta Albitsuk, Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka. Eta ia gaur galtzen baldin badute, presio handiarekin jokatu beharreko izango dute. Ezkurdiak eta Martijak berriz, Etzi 8 jokatuko dute. Altsasun, Jaka eta Arangurenen aurka. Eta gero, urrutiko etxea eta Albitsuri, Elordi eta Zabaletaren kontrakoa, eta Altuna eta Tolosaren bai, kontrakoa. Bai, geratzen zaizki, alegia. Gaur galduta, arriskua bai. Badute. Bai, hala da. Gozatu gabea. Larri eraman du. Zirrista txapara. Txaparen goiko ertza jodu pilota horrek. Tantoa gorrientzat. 14:20. Ezkurdiak 7 egindako 5 galdutako honekin. Urrutiko etxeak antzeko datuak. Egindako bat gutxiago. 6 egin eta 5 galdu. Atzelarien datuetan alde ikaragarria dago. Albitsuk 3 egindako izan ditu. Martijak bat bera ere ez. Baina Martijak galdurik ere ez du. Albitsu berriz 8. Urrutiko etxearen sakea. Zera Albitsu. Jaso Martijak kendu dio airea. Ongi luzatu ga Mikelena. Baztertutako pilota eramaterik ez du izan Martija. Oso zaia zen hori, oso zaia eramatea bat zinezkoa. Ezkerpaetan sartu zaiolako, piso handiko pilotaka da zelako. Ongi aurreratu da, Martija dira gorputzarekin bisat bultzatzen saiatu da, besoarekin ezin euskoa zelako bestela pilota hori eramatea, baina lare motzelatu zaio. Urrutiko etxeak egindakoen zerrendan zenbatu dugu, dejadaz bi egin ditu, airez lau, bi gantxoak beste bitxokoan pausatuak, eta azkenengoa batzean. Aurrelariak pare-parean dira datuetan. Zazpina egin eta bosna galdu. Pilota garbia du Martijak. Eraman. Albitsu. Bolea biurria. Jaso Ezkurdiak. Albitsu, goraino Jon Ander. Pilota da ona. Urrutiko etxea. Askorik behartu Ormabikoa iritsi eta Jaso txokoan hor da Albitsu atzera lekua izango du Martijak eta kendu gainera kendu, zenino, Martijak ora bindu birra ezotian Horrez ere pilota kentzeko garaian eta arrazago kendu du. Bueno, eta gero ikusten ari gara, boladatxo batean zalantzak eragin dizkigu, eskuin bai, eskuari egin beste heldu izanak, baina tira, ez dirudi arazori duen. Ez, eskotan takoak isa dobeto itxasteko egiten dute keini hori pilotariek, eta eskoa gaizki izan duzunean ere gehienetan egiten duzu, apuskat, ja,
automatismo bezala dukazu zure buruan ikusteko, bueno, menuen mina eta ukitzen dudanean ez dut minik, ez? Ongi dago. Jaitsi Albizu. Txospa. Eta kolpea tiratzenik ere ez du izan ezkortu. Amasei eta hogei. Oraindik ere aldea. Hundia da, baina... Eta urdini presoa somatzen zaie, eh? Egia tanto honetan, ba egia da sorte txarreko tantoa izan dutela, baina Martika egin duen lehenengo keinua izan da, nola liteke, ez nola da posible auguri gertatzea, eta orain dila utantua gabantaia daukate, eta garaipena bakarrik bitantora, ez? Baina horrelakoetan irudikatzen da pixkat bere egoera mentala edo txapelketako txapelketa osoan bizi izan dutena, ez? Zein de, zer izaten ari den. Urrutiko etxea. Zut urdine bakarrik bi atxen aldi eskatu dituztela. Eta bantai hau izan da nik, tanto honetan ere, atxen aldi agien eskatuko nuen. Lau tantoko aldea oraindik, atxen aldi beltan beti urdinak lortu dute tantoa. Duten zein momentu egokia zela atxen aldi eskatzeko. Gero buru esaldu urrutiko etxeak. Atzera ezkurdiak hemen dator, Albizu. Iaso, ikain. Antxo ezkurria. Olea luze. Urrutiko etxea kontrakantxatik pasa. Zai eskuan behar bezala sartu, Martijaren zatpilota garbia. Bederatzira, eraman Albizuk. Luze ezkurdiak. Urrutiko etxea. Bizia. Txokora. Eutsi urrutiko etxeak. Ezker sotamanoa. Jaso Albizuk. Keinu. Goitik berako bolea. Eraman. Berriz ere bertara. Keinu. Bitardi irutik atzera. Eta batze pilota Manuel. Aragarri zaila jaso du. Atzera ezkurdiak. Bolea Albizu. Eman dio. Bat balio duen tanto. Bai, bai. Atzere buruaren zako. Berroi tamar pilotaka da. Albizu. Bildu ezkurdiak. Sei egun pilotaka da. Orotara. Tanto hau pilotea duena. Iruro gehi. Arro. Ongi, Albizu. Ezkurdia. Eta hundarrak, eutxi etxe berritar, urrutiko etxeak sartzerik ez. Azte isiltasuna dagoen frontoian, eh? Nakarne. Bolea luzea. Eta ezin joan darne, atzerak atera du. Ezkurdiak. Hogeita bat eta amasei, atxeren gure den zabiatu da.
Jon Ander eta gero ora damutu eginda iritzi dio bajonezkero nik usteia etxi hartuta dagoela tanto hau gainera bai. Tanto gorra izan da oso gorra irurogeita hamar pilotaka da jo dituzte tanto aparta jokatu dute lau pilotariek asko gustatu zait batez ere Martija zenbat aziren igarren erdian eta esango nuke batez ere azkeneko laurdenean zuek partia pixatere irabazita edo bidiratuta ikusi duenean oraindik gehiago ikusi dugula batez ere atzeko kuadroetatik pilota astintzen hori falta zitzaion ez atzetik zagi konfiantza zagian hori da zaiena ez pilotan zortzigarren kuadrotik pilotari ematea arrotzea gora joateko arrisko handia dagoelako eta horretarako konfiantzaz bete-bete egin da egon bardu pilotaria eta horretan azkar gora egin du hor Martijak joan den aztetik ona maia igo du eta joan den aztetik duela diaztera edo gehiagora ere asko zehiago igo zuen bere maia honetik gertu Martijak eta pozteko da urrutiko etxeari gora joan zaio garaipena ezkurdia eta Martijaren zat hogeita bi eta hamasi bukatu da partida lehen itzulian elkarren aurka jokatu zutena hogeita bi eta hemezortzi irabazi zuten gorriek ezkurdia eta bikuinaren kontra beraz bibikoteen arteko berdinketarik balitz hori da aberasa urdinen aldekoa litzateke ezkurdia eta Martijaren aldekoa eta amesten jarritzen dute bai, oraindik ere gauzak zail dituzte beraiek geratzen zaizkien partida irabaztea ez dute aski gero besteen mentura, besteen peskizan geratu beharra daukate baina orain arte hain ilun ikusi dute Ai. Dena luzaroan laino artetik irten ezin da ibili dira eta orain argi izpiren bat sumatzen dute hori da, jokoa asko betu dute urdinek joan den astean ikusi genuen hobekuntza zen izan zen eta gaur gainera irabaztea lortu dute eta bat ezen momentu garrantzitsu horietan zentratuta jokatzen jarraitu dute eta hori ezinbestekoa zen eta merito handiko partia eta garaipena lortu dute ba, gurekin daukagu Joseba Ezkurdia ondo bat atorkizue aurrera Xavier Joseba, gaur bai, hogeita bi eta masei behar zenuten puntua. Bai, baintzat, sensazio begin, partidu txukunago eiken, gauzak zuzenago inez, nagintzat irazita pozik ez, eta bueno, behar ginen puntua aukerak inseitzeko, eta bueno, gauza oso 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 zail dago, baina bueno, burukatzen seituko dugu. Hasieratik ekimena izatera atera zara. Bai, nik uste gure jokatzeko era gure izaera duzen behar dula, eta partidu askotan gehienetan, Ia beti, hoxe falta izan zaigu, ez da, ez dugu asmatu txapelketa honetan dinamika, erasokor, puntxu horrekin jokatzen, pixkat, partidutik, atea eta bezala ez da baino, gure jokue aurkitu ezin ikibilega eta gaur behintzat garbi ginen hori nahi ginula, lehenko hasten ja hobeki ikusi ginen, bigote bezala, gauzak hobeki ginez, behintzat gu iniezetik eman nahi horrekin, eta beno, gure jokatzeko erau da, behan du xamarru zuz hasi gehala, baina behintzat burrukatzen segiko dugu. Markagailuan bizpairutan alde desente hartu duzue, baina gerturagatu egiten ziren gorriak behin eta berriz. Bai, bikote seguru da, bikote veteranoa. Hor pena, ez? Hasieran bentaja polita hartu deu, baina gaur deskansoako gertatu zaizkigu, mahala uta madi juntzaia, jungea. Eta bueno, sufrituz, baina mintzat guztua ez da irazita puntu elortu deu, eta bueno, mintzat ondik anbizit saitze deu, eta duzken esperantza aukera txiki hori eutxiko deu. Joseba, gaurra aipatzekoa Julen Martijak egin duen lana, batez ere bigarren zatian. Bai, bai, oso ongi. Eskubikin daia hobeki, altura emanez, ziko hobeki guitzen. Eta bueno, esan nuen, ez, elektziko gaunen gutzako ez zela fontoia unik uste egokia, biadura esatzeko zaia. Bai, jo behin, no, mitzat, gauza ongi inez, Julen on batekin guztua. Pena dauket ez da, esan dutena igual behandu xamar, behandu oso aukera gutxi dauzkeu. Ilusioa ginen txapelketa honetan, baina, bueno, meitzata ber, gugura egin saituko deu. Bikote bezala ongi bukatzen nahi deu bai Julene bainik, sensazio honekin, da ber lortzen deu. Zorion nahi, esera. Eskera esko nahi. Beno, aspaldiko partez hogeita bira iritsi dira ba. Ezkurdia eta Martija elkarrekin txapeldun izan dakoa gala jaina. Aurten ez da biltza orduan bezein fin, baina nork daki. Berante gitenentz. Urrutiko etxeak zazpi egin eta sei galdu, ezkurdiak zortzi egin eta sei galdu. Airez lau egin ditu Mikelek, sei Josebak.
Tejadas bi urrutiko etxeak. Moztuta bi Arbizuarrak. Albitsuk hiru egindako izan ditu, galdutakoak 8, agindu ere askotan egindu, baina galpilota asko galdu ditu ataundarrak gaur ere. Martijak eginik ez du izan galdutakorik ere ez, horre baztertutakoren bat eta errebote ingurutik punpairez eraman gabekoren bat eta izan du, baina haiek aurkariei egindakoen zerrendan zenbatu dizkiegu. 615 pilotaka da. Gehien ezkurdiak 164, Martijak baino atzelariak baino 18 gehiago. Gorri eta berriz atzelariak pilotaka da gehiago jo ditu. Ordu bete eta 9 minutuko iraupena izan du. 22 eta 16 eta zozketa oraintxe bertan egiten ari dira. Eta ea zer dioen zozketa honek. Ea, hirugarrena eta laugarrena elkarren aurka non izango dira? Zumaian edo Amorebieta Etxanon? Martxoaren hiruko kontuak izango dira horiek. Ba, hirugarrenaren eta laugarrenaren artekoa hementxe bertan Amorebieta Etxanon izango da. Eta boskarren eta seigarren sailkatutako bikoteen arteko partida Zumaian. Hirugarren eta laugarren post ze desberdintasun dago. Bueno, ba, hirugarren eta laugarrenaren arteko irabazlea zuzenean pasatuko da finalerdietara. Eta galtzaileak boskarrenaren eta seigarrenaren arteko irabazlearen kontra beste aukera bat izango du. Beno, ba, zozketa egin dute dagoeneko eta orain erakusten ari dira da, boskarren eta seigarren postuak Zumaian. Beraz, erabakita geratu da playoffetako lehendabiziko jardunaldi hori. Ze bi pilotalekutan izango den, baina noski, oraindik ezakigu. Zein izango den hirugarren, zein laugarren, zein boskarren eta zein seigarren. Beno, ba, emaitza garrantzitsua eta baita tantoa berasa ere, Mikel, izan daiteke. Bai, eta gertatzen denarentzako ere zakiz horretaz duen, baina gertatzen denarentzako iruditzen zait sentsazioak ere garrantzitsuak direla, ez? Joan den astean seguraski sentsazio gazi gozoak izan zituztela, ze maila berreskuratu zuten, baina momentu oso debora gutxian alde egitzen partidak. Gaur aldiz, partia osoan zehar, naiz eta momentu batzutan ikusi dugu, ez? Urrutiko eta albizu bazutela aukera partia aldatzeko, zentratuta somatu ditugu Ezkurdia eta Martija, asko zailakorrago eta azkeneko laurdenean batez ere Martija gehiago soltatu da. Garaipen honek nistu konfiantza handia emango diela, eta Ezkurdia eta Martija horrela jarraitzen badute, zail izango dute 22 iristea, baina erne, gauza zailak ikusi ditugu biotan. Bai, oraindik erabaki, ez da deus erabaki, gaurko honek beste alderako norantza hartu izan balu orduan, bai, ja, erabaki azatakeen, baina urdinek irabazi dute, gainera, tantoa berasa ere aldeko geratu zaie, beraz, oraindik gauza asko daude hemen erabakitzeko. Eta gaurko bigarren partida zein izango den, gogoraziko dizuegu, etenalditxo bat egin aurretik, promozio mailako txapelketa izango dugu, Bakaikoa eta Morga Etxebarria alde batetik, bestetik berriz, lider doan bikotea Salaberria eta Oier Etxebarria ziren bere zari izatekoak, baina atzelari arratiarrak arazoak ditu eskuin eskuan eta haren lekuan Arkaitz Eskutzak jokatuko du. Berehala. Bakaikoa eta Morga Etxebarria batetik, Salaberria eta Eskutza bestetik. Hauxe gaurko bigarren partida promozio mailari dagokiona. Gorriek orain arteko 10 partidetatik 6 dituzte irabaziak. Gaur irabaztea oso garrantzitsua litzateke bigarren posturako borroka horretan jarraitzeko. Eta Salaberriak eta Oier Etxebarriak berriz, hori da bikote titularra, gaur galduta ere ez dute arrisku handirik hirugarrenera geisteko.
ikusi behar da, partida honetan, bueno, bat, deskuzan hola moldatzen den, maila ona ematen ari da, maila ikusi dugu pilota lekua batzelari entzate exigentea dela, pilota gatzean pisu hartzen duela, gila promozioan pilota beti gutxiago dagoela, eta aurreko lehia ere ikusteko izango da, ez? Zizi aurrelari ja maila honetan oso asentatuak, oso trebe, oso desberdinak jokoan egia da, baina biak oso langileak eta defentsa ona dutenak, eta ikusi behar da bakaikoaren eskuin hori nola dagoen, ez? Aurreko astean Bilbon jokatu zuen, eta pixkat momentu batzutan zalantzekin somatu genuen hor bakaikoa eskua sartzerakoan, hala ere, jokatzea etorri da, ikusi behar da ea nola dagoen, aldizatzelaria, beratzelaria, Imargo Gaitxebarria, ba esango nuke txapelketa bikaina egiten ari dela, ez? Hain gazte izateko eta horren denbora gutxi eramateko profesionaletan, ikusten da pilotari honek zerbait berezia baduela, ez? Ez dakit, ongi irakurtzen daki oso pilotaria da, fisikoki indartsua, oraindik hobetzeko gauza asko bai, baina hala ere, puf, ez dakit, niri behintzat asko gustatzen zait, ikusten da lehen mailako pilotaria izan daitekela eta txapelketa bikaina egiten ari da. Eta orain dela gutxi elkarren kontra jokatzen ari ziren bi atzelari hauek, baina, bueno, eskutza bai. Ia juveniletatik pasatu da profesionaletara, bai. Morga Etxeberria gehiago zaildua da, baina bai, elkarren kontra jokatu zaharrak ez dira. Bai. Aficionatu mailan. Bai, aficionatu mailan, merte maila batean, orain bere ametsa egi bihurtzen ari dira biak, denbora gutxi dara mate, Morga Etxeberriak erio, baina lare, biatzelari oso interesgarri. Ikusten da gainera, fisikoki agian eskuza pixat eginagoa dagoela, baina oraindik ere ikusten zaila aurpegien eta aur batzuk direla. Eta oraindik asko daukatela hobetzeko, baina la ere, ikustut bere oinarriak ongi asentatuta dituztela, eta hori ezinbestekoa da, gero maila honetan ja, ba, gauzak hobeto egin alizateko. Beno, gaur ordezko bat izango dugu partida honetan, baina bi txapelketei eta jardunaldi honetan jokatu beharreko partidei erreparatuta zenbat ordezkapen izango ditugun berehala aipatuko dizkizuegu. Lehenik ikus dezagun zertan den sailkapena 11. Jardunaldia abiatu aurretik. Salaberria eta Oihar Etxebarria 10 punturen jabe jokatutako guztiak irabazirik. Bigarren Larrazabal eta Ezkirok 8rekin Bakaikoak eta Morga Etxebarriak 6 dituzte. Esposito eta Bikuña eta Agirre eta Iztu eta 5 punturen jabe dira, Zabalak eta Gaskuek 4 eta gero zuruan daude Egiguren eta Erostarbe eta Zubizarreta eta Elizegi puntutxo banarekin eta Bibigoteak ere asko sugritzen aurtengo txapelketa honetan. Eta beno, gaur Oihar Etxebarriak jokatzerik ez, baina beste hainbat ordezkapen ere izango dira. Bihar Mari Ezkurrenak ez du jokatuko, Idiazabalen berriz ere 3. Jardunaldiz jarraian Ezkirot zarituko daren lekuan, Mikel. Bai, ikusten jo Mari Ezkurrenak joan den urtegean gertatu zitzaionaz asko ikasi zuela, ez? Hala ere aurten ere akatsuera egin zuen lesio izan zuen lehenengoan, ez? Oso azkar itzuli zela eta berriz ere eskua gaizki izan da, ez zuen ongi jokatzea lortu eta gainera gaizki bukatuta berriz ere zerotik hasi behar izan zuen. Joan den urtean antzeko zerbait gertatu zitzaion. Piskat errekuperatu eta berriz ere kantxara itzultzen zen, eta berriz ere gaizki, eta berriz ere itzuli eta berriz ere gaizki. Eta urten ikustut berak ikusi duela, gainera sailkapen garaipen jarraian izan eta gero, horrek ere lasaitasuna ematen du sailkapenean, eta badaki ez, ba hobe dela eskua ongi reskuratzea, eta orduan saiatuko dela, ba bueno, maila honean itzultzen, ja txapelketan geratzeko. Badaki gainera, ba bueno, berarentzat nik uste dut azkeneko bi jardunaldiak garrantzitsuak izango direla, pixkat erritmo hartzen joateko, eta uste dut horretara bideratua dagoela. Pero ba, Etxebarria eta Mari Ezkurrenaz gain, jardunaldi honetan jokatu ezinik izango dira, Esposito, Zabala eta Zubizarreta hirugarrena ere. Ordezko, Ezkirotz, Viktor, Eskutza, Alberdi eta Dario. Ikus dezagun lehenik hemen nori egokitzen zaion lehen da biziko sakea. Bakaikoari edo Salaberriari sakea gorri veteranoen arentzat, Joanes Bakaikoa Etxarriarrarentzat. Eta txapelketan ez diardu, baina berriz ere lesionatu eginda Iñaki Artola lehengoa Durangon itzulerako partida zuen, hainbat astez kantxetatik kanpo izan ondoren, eta berriz ere haragietena.
Ba, bai, irakurri nuenean ezin nuen sinetxi. Ia esango izut, esan pentsatu nahu Roma bat izan bardu, ez duzen zurik. Horren beste lesio izatea, ez? Eta horren beste lako zorte txarra izatea. Hola ez dagoen, bueno, lesio egin beti gili da hola Iñaki Artola nahiko larri, baina lesio bat izatea zure bizitzako egun garrantzitsuena iristen denean, oda, buruzuruko finala jokatu behar duzunean. Eta orduz geroztik gertatu zaion guztia ikusita, benetan harrigarria da. Eta gero, ez du lesio larririk izan, ba, ez du belauni txikitu, ez, baina lesio txikiak, hau ere, aragietena da, aurreko ere ala izan zuen, baina segidarik izaten uzten ez dioten, hori da, hori da, eta ezin beste bada segide izatea, maila hartzeko, gofiantza hartzeko, joko izateko, ba bai. Berri oso oso txarra eta berarentzat eta gero pilotarentzat ere bai, horrelako pilotari bat, ere mailako pilotari bat kantxan ez egotea, eta lehenengo mailan ez egotea, benetan ba, gauza txarra da. Bueno, ba, pentsa, ezagun espero, ezagun hau izango dela Iñaki Artolak urte sail batean izango duen azken lesio. Espero, eta ez bada behintzat urte terdi dobi jarraian jokatzeko aukere izatea, ez? Hori da denok espero duguna. Bat eta huts aurretik dira Bakaikoa eta Morga Etxebarria. Bakaikoak Zabalera ederki jotako bolearen ondoren. Etxarriarraren bigarren sakea. Lauterdian punpa. Gurutzatua, azpiazpitik eutxi eskutzak. Kanpora joan zaio Bakaikoari. Xavier, Jonander Albizu dauka taldamenean. Jonander, 22:16 galdu duzue gaur, aukera hon batekin ez egin dizue. Bai, aukera ona zan, baina no. Aukeraketan esan, honez gure maila maite azpagen duen. Ba, geneku lairazta oso zei izan ozala, da bixo pasat, ez? Aseratik ez gara partidun sartu, regalo asko inditu, eta bueno, gula iraztea zaia. Hainbeste akats zeren ondorio izan dira, Jonander? Ez da, aseratik deseroso zentitun ez, ez? Berotzen eia, ba, bueno, gorputze erraro, izaten deolako eunek, eta bueno, aztu egun hau, burren hostilako bihartegia hasi entrenatzen, eta bueno, haber, mejoratzen duen zet. Hala ere, bizpairu aldiz gerturatu zarete bitantora ere? Bai, jarri hor, tanto batea bihare bai, ikusten gendu ma, bueno, ez da hondik inbe galtzez pagendu ma hor gendela, baina, bueno, gertuatzen ginen aldiro, ba, gu galtzen gendu, eta gola zaia, ez, hau, bikotanen kontra baina, regalo egiten bat juzu galestu horreintzezu, eta, bueno, horra alde indigo egero, eta, bueno, esaizuna, aztu, biharti ja hurrengo estilako pentsatzen hasi, eta ber, ondateatzen. Jonander, hiru partida gelditzen dira, hemen ez dago ezer oraindik finkatuta, datorren astean Peio Etxeberria eta Resusta izango dituzue, aurkari zuzenak dira. Bai, aurkari zuzenak eta aurrengo bike bano partidu zailek, ez? Hiru partidu zaila dauzke, baina no, gure maila eman barraukeu, aurrekotan ondo haitu eta hoi berreskora horreko, ez? Maila hoi eman barraukeu, partidu girazina haitu eta aurrengo estielan aukera politia haukeu, frontoi beize frontoi diferente bat, frontoi berezi, baina bueno, gure maila baten saioko, asten zehar entrenau bertan, haber konfiantza pixkat berreskuratzen duen, eta gure maila manez irabazteokun. Eskerrik asko, Jonan. Bale, eskerrik asko. Abantaila, polita dute, tantua berasea galturik izanik ere. Hiru jardunaldiren faltan biren aldea izatea gauza ederra da, baina egutegi zaila dute oso, eta presio handi xamarreko partidak izango dituzte. Bai. Gogoratu, 12. jardunaldian aurkariak. Bueno, geratzen zaizkien hiru partidetan aspeko hiru bikoterik onenak izango dituzte. Aurka, lehendabizi Etxeberria eta Rezusta, gero Elordi eta Zabaleta, eta azken jardunaldian Altuna eta Tolosa. Ez dira azkeneko biak, beldurgarriak. Peio Etxeberria eta Rezusta ez daude bolada onean sartuta, ongi jokatzen bai, erregular ere bai, baina ben aukera batzuk eman dituzte ez, agian horren favorito ez ziren bikote batzuen aurka. Eta gero, ba bueno, laugarren postuko peleia horretan sartuta daude, Peio Etxeberria Rezusta eta Urrutik Albizu ere bai, eta haien arteko norgehiagoka ere oso oso garrantzitsua izango da, ba bueno, batez ere laugarren postu horri begira.
eta partida hori irabazteaz baute lortzen, hurrengo bitara bai, zalantza askorekin itxiko dira, batez ere ikusita Ezkurre eta Martijak ere presioa sartzea lortzen badute, bere garaipenak lortuta, orduan gauza oso interesgarri jarriko da. Atzera Morga Etxebarriak. Osongi eskutza. Txokora. Atzera bizi-bizi. Gaiztotu egin zaio Morga Etxebarriari, jaso. Eraman bakaikoak ere. Jaitsi eskutzak. Txokora. Urruti xamar geratu zaio korkutzetik. Eta txiki xamarra ere egin dut ilota horrek eta ez du eramaterik izan, ez du garaizeltzerik izan. Goizuetarrak, hiru eta bat gorri. Hasiera ona gorriena, joan den jardunaldian ez ezala ongi hasi dute partida, ongi jokatzen, Aimar Morga Etxebarria oso sendoatzean, zulua irek izanera. Eta bakaikoa joan den astean, baina eusko zera sokorrago somatzen dugu. Konfiantza gehiagorekin, pilota ongi mugitzen, bitanto ditu egindako, hiru markagailuan. Eta partida badiru iraien alde, orain erortzen ari dela. Pentsatu duzala berria saiatuko dela ere aurrean pixkat jokoan azte, eta horretarako eskutzea pixkat gehiago kantxa luzatzea behar du. Usiko partida aurrera joan ala, erortzen duen ala ez. Eraman eskutzea. Oztu bakaikoak. Arro, arro. Ongi, Aimar. Eskutzaren zartada ikuskarria. Bederatzi terditik Eraman. Ez du bat ere asmatuko izutarrak. Txokora. Jaso gero. Inspiratuta hasi gara. Salaberria. Atzera Morga Etxebarria. Bakaikoa. Erki! Zeinen polita izan den. Zeinen egoki egin dituen mugimendu. Oso gila zida. Benetan polita. Eta hau bai, hau asmatzen hasi da galdutako bat badu. Baina hiru egindakore bai, eta azkene hau behira, eh? Salaberria pilota txar bat kentzeatik sartu da, baina zeinen ongi egin ditu mugimendu hori. Putzara egin zabalerako bidera eramandu Salaberria, eta azkenean besoa pixka taldatu, eta eskumuturrarekin pilota txokoan utzi du. Eta bi gorriak oso ongi jokatzen, oso ongi konpenetratzen ari dira, bata bestearekin ongi elkarlurertzen, Aimar atzean abantaia ondia sortzen dio bere aurrelariari gero aurrean jokatu alizateko. Eta hor dago gakoa. Eta Salaberria saiatzen ari da, atzera katera, eta seigarren kuadrotik, osarren kuadrotik, eta pixkator gauza desberdinak egitea, baina horretarako indar handiko pilotari ez emaruz dut. Gaur egun, Ezkurdiak lehen partian egin duena egitea, oso pilotari gutxiren eskutan dago. Eta bigarren edo promozio mailan egitea, oraindik zailago, pilotak pixkat mansoagoak direlako. Javier, Mikel, lehen Ezkurdia entzun dugu, orain Julen Martija daukat aldamenean. Julen, hirugarren puntu hau eskuratura lasaixago? Bai, behintzat, asteburuan seguro lasaixago ongo garela. Oraindik oso zaila daukagu, baina, bueno, behintzat hau behar genuen, irabaztea, eta gainera, bueno, lortu dugu, beraiek 18 tanto baino gutxiago egitea. Eta, bueno, elortu dugu nahi genuena, oraindik bueno, oso zail daukagu, baina behintzat nik uste partio honek konfiantza emango digula, hori nahi genuen, eta hurrengorako ja prest. Zuen mailatik gertuxeago ikusi zaituzte gu gau? Bai, egia da, txapelketa osoan, bueno, kosta intzaigula, zaizegati, baina kosta zaigu. Baina, bueno, azkeneko partioak nik uste ja behintzat hobeagoak izan direla. Egia da, oraindik gure mailatik bera xago gaudela,
baina gaur pareja bezala ere nikuste ongi moldatu garela eta partidu txukuna egin dugu, lortu dugu irabazta eta pozik. Zuri dagokizunez, Julen, beti gora nabarmen egin duzu gaurko partidan zehar. Bai, hasieran sentsazioak onak ziren, baina bueno, batez ere nikuste hasieran hor beraiek faio batzuk izan dituzte eta lortu dugu ventaja, baina gero hor erdialdean berriz ere ba gure aldean jarri dira eta ba bueno, gauzak zaila jarri dira, baina bueno, gure pilotarekin nikuste ba min egiten giniela eta nahiko gustora sentitzen nintzen. Eta bueno, esan dizuen bezala sentsazioak hobeagoak dira, hori nahi genuen eta aurrengo partidorako nikuste ba konfiantza gehiagorekin joango gara. Esan diguzu oraindik zaila dela, hiru partida gelditzen dira eta aurrengo aurkariak Jaketa Aranguren izango dituzue. Bai, beste partido zare bat, naiz eta beraie gure azpian egon, ba bueno, partida zaila, pareja gorra egiten dute eta hemendik aurrera partidak, ba bueno, denak dira oso zailak, ja azkeneko partioak dira ligian ta denek asko jokatzen dute. Orduan, ba bueno, hiru partido geratzen dira, beintzatu oraindik aukerekin gaude eta bukara arte saiatuko gara. Zoriona gaurko garaipenagatik, Julen. Pausoz pauso, lasai lasai, gaurko ospatu beintzat. Ba, eskerrik asko. Julen Martija. Bere goainak, zaugarriak erakutsi ezinik ikusi dugu txapelketaren zatirik luzen luzenean, baina azken jardunaldietan hobeto xeago diardu eta oraindik dena ez dute galdua. Salaberriak arestian egin du tanto polit bat, baina azkenengo hau berak galdua. Bakaikoak hiru egin eta bat galdu, Salaberriak bat egin eta hiru galdu. Ez da ongi hasi, goizuetarra. Fondixetik oso urruti jokatzen ari da, laugarren kuadro inguruan, ez da gorri noitu aurti jokatzera, baina badaki, debutatu berri batekin jokatzen ari dela, eta pixka zoiatzen ari da, ez, horre pixka eskuzo bat jokatuz. Ba beno, beratzelariari laguntzen, baina lautik eta bostetik jokatzeko, indara undia behar da, eta ezkurdia edo altuna, edo laso, bakarrik hiru pilotari dira, eta beste guzti guztu dut ezaukatela aukera partida badaukat lautik edo autoretik aldatzeko. Eta saiatzen ari da bai, baina horren urrundi jokatuta normalean ba, horrela kutsak egite dituzu. Urdinen arteko distantzia handia da, da gorriak dominatzen ari lako, begira orain kantxan nola doden, eta goera hori gehienetan ikusten ari gara. Atzera Morga Etxebarriak. Arkaitz eskutza. Zortzitik. Gozatu gabea. Atzera bizi-bizi Salaberriak. Ongi bakaikoa. Gehiegi arrotu du hor, baztertutako pilota zen. Sobera loratua. Zazpi eta bi aurretik dira. Bakaikoa eta Morga Etxebarria. Lehen da biziko partida hasi aurreko apustuak urdinen aldeko joera txoarinarekin zirela iruditu zait. Baina hasiera asko zobea eman diote partidari baikoko ordezkariek. Sakea oso osona, ez luzegia. Luzegia. Erne, orsola herria, sartzeko zorian egona, azkeneko unean luzea erabaki du. Zue. Arro, arro. Eta zazpiko arrastuaren gainean izango du punpa pilotak.
Horen pilota aldatuz, pilota aldatu dute urdinek, ea pilota aldatuta behintzat eskuzak aukera duen, ez? Borrarren kuadro inguruan, bi pilota hiru jarraian, ba bueno, joa lizateko, eta orduan mendik aldatu behar du urdinen jokoa. Usongi, eskuzta horrein. Horrein bai duela, bera, Fontizetik gertu aukera hor Salaberriak, errematerako. Ongi Arkaitz, eutxi Aimarrek. Aimar. Marki Arkaitz. Oso tanto ona jokatu du. Bai, oso ona. Behartzena egin du. Hau da, hiru pilotaka da jarraian jo, oso luze, lehenengo aukera bazuen oso Salaberriak sartzeko, ez du sartzea lortu. Urrengo biak zailagoa zuen, baina alare eskuza pilota astintzen. Ikusi dugu eta tanto ona jokatu dute hori. Bihar bi jaialdi izango dira Iruñeko Labriten txapelketaz kanpokoa, lehiaz kanpokoa, Bakaikoak eta Salaberri bigarrenak Larrazabal eta Unduriondoren aurka. Legia, Bakaikoak bi egunetan jarraian jogatuko du, eta ondoren txapelketa nagusikoa Jaka eta Aranguren, Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka. Gu Idia Zabalen izango gara ordea. Idia Zabalgo Igarondo pilotalekuan. Lehen da bizi promozio mailako partida, aurreko kuadroetan biak ere ordezkoak. Victorrek jokatuko du Gaskuerekin, Alberdik Elizegirekin. Zabala eta Zubizarretaren ordezko urren ez urren Victor eta Alberdi. Eta ondoren, txapelketa nagusian, Elordi eta Zabaleta liderrak, Peña eta Ezkirotzen aurka. Josu Ezkirotz izango da berriz ere, Jon Mari Ezkurrenaren ordezko. Orain arte jokatutako biak, irabazi egin dituzte Peñak eta Ezkirotzek. Eta igandean berriz, Eibarko Astelena pilotalekuan izango gara. Lehen da bizi Victor eta Erostarbe izango ditugu Larrazabal eta Uriondoren kontra. Promozio mailakoan Victor eta Uriondo ordezko direlarik. Eta ondoren entzun Laso eta Imaz, Altuna eta Tolosaren kontra. Eta jendetza bilduko da. Ba, klasiko bihurtzen ari den partida. Laso Altunaren aurka. Horatzen du, Donostin jokatu zutena, benetan giro berezia zegoen frontoian, pilotalekuan, eta espero dut igandean Eibarren gauza bera gertatzea. Eta gainera, garrantzia handiko partia jokatuko dute. Bai, horrexe. Eta horregatik ere nik zutora indik, ono, politiagoa izan daitekela, ez? Pilotalekura gerturatu, eta zuzenean ikusi alizatea. Bakaikoa urrundik bizi ordea. Bizi Salaberria ere. Eskutza seitik. Ies egindakoa ez da txapa gainera iritsi. Biusar jarraian egin ditu. Bai. Bai, bai, eta hiru galdutako baditu, jada. Atzerali Laudioarrak, bederatzi eta lau aurretik dira. Bakaikoa eta Morga Etxebarria aparteko gauzarik egin gabe. Eta partida etetea erabaki dute. Irizpide egokiz nire aburuz. Salaberriak eta Eskutzak. Iragarkietara goaz.
azpi-azpitik oso gaiztoa. Nio. Azze sakea jaso duen kumpala aster goizuetan. Txokoan pausatua, iritsi eta jokaldia, ireki... Azze tantoa eta oso gi bakaikoa. Hau sar bakaikoa, aurreka lehia horretan sartuz. Hor, motzean jogatuz eta Salaberria oso eroso egoten da normalean. Eta oso ongi moldatzen da, eta bakaikoa ere oso ausart, lehia horretan sartuz. Agusart eta egoki jokatzen ari da. Ireki erau merito ondiko izango da. Atzerak etorrita, oso betik zetorren pilota, horrez baduzu erabat asmatzen, erabat salduta geratzen zara. Baina jokaldi bikaina egin du hemen bakaikoak. Pilota garbia du Arkaitzek. Xamar geratu zaio alere, ongi atzeratua. Erki atera du bazterretik. Morga Etxeberriak. Eraman hori ere. Eta ez da bila joan, eh? Ez, arraroa. Pilotaka da bikaina Arkaitzek. Hori ere daman Morga Etxeberriak. Txokoan, bat ere abiadurari gabe egindako jokaldia. Boleaz Arkaitz. Hanka baten gainean eraman du. Ongi bakaikoa. Ongi, atzelari laguntzen. Morga Etxeberria. Ongi luzatua. Atzera Sotamanoz. Goi-goiko losan jo eta zortzi terdira. Urrundik bakaikoa. Oztu Salaberriak. Atzera eskutzak. Keinu hankageldian. Eutsi Aimarrek. Ez du hori ere baliatu. Hor da, Arabarra, atzera. Okora. Eta bebetik irekitakoa, arriskon diarekin. Betik oso zaila da. Zabaleko arrestua ongi neurtzea. Kanpora joan zaio bakaikoai. Lau ditu eginak, hiru galduak. Salaberriak ere hiru galdutako. Baina egindako bakarra. Beste pilota baten biladoa. Nafarra. Bona, aurrelariak biak dira Nafarrak, bai. Birua doblean. Gorrien alde noski, bostantoz aurretik direlarik. Salaberria. Luze. Eta zeinen ongi erantzun dio Aimarrak. Ez da ongi jarri. Baina tira, zortzira. Bakaikoa kontraera sora pasa nahi di. Ongi Aimar. Arkaitzek. Eta gero ongi luzatu. Gainera etorri zaio. Zornotzarrari, txokoa jokaldia, erama bakaikoak. Ongi, atzeratu da. Eraman. Bien tartera, jaso bakaikoak. Etxeberria.
oso gikendua. Bilduak aikoak. Atzera Imarre, gerra pilotaka da. Eran man, eskutza, gerraz gainera. Konfiantza hundia du. Aurreko, aireko man, jokoan. Zitik zeira boleat. Zit bolinkara jo duen, baina ikaragarria izan da. Gantxoa, jaso bakaikoak. Haze tantua jokatzen ari dira. Aimar, ongi. Bakaikoa sotamanoz eroritakoa, atzera bizi-bizi Salaberria gorra doa tanto hau. Pero nahi du hemen. Gantxoa, zuzenean Zabalera joan da eta ongi bildu. Aimar. Partida gorra doa. Bai, bai. Hamar seigarren tantoa jokoan eta... aurki irureun pilotaka da. Kanpora joan zaio hori bakaikoari. Kanporako bidea zeraman eta gero aurreko orman ere irrist. Egin du pilota horrek eta bai oso nabarmen alde egin dio kanpora. Gutu zait oso zuzen jo duela gantxo hori, biztatik pixat ere pilota galdu duela, eta gian gorputza baino pixat, edo gorputza baino pixat atzera goio duela gantxoa. Horregatik irten zaio horren zuzen nahi da, ezin izan du pilota jaitsi, eta markatu. Hai, pixat atzean hartu du, gorputza baino pixat atzerago, eta orduan pilota horrelakoetan zuzen ateratzen da. Javi Emaldi, Gabon. Gabon. Zenbat urte eta zenbat ordu pasaute dituzun zuk Amorebietako pilotaleku honetan, ez da? Bueno, bai, sartu dugu ordu batzuk, ba, ez dakit. Amalau, amabost urte egin dugu hemen, klubean, eta posik. Eta bertatik ikusi ditugu pilotariak ateratzen eta azkena Aimar Morgantxabarria. Bai, goratzen az, beraz izanean hemen bost urtegaz. Eta, ba, bueno, oso posik. Pelotari bat aterazkero, ba, klub aterako eta juntakirentzat, bada, helburu bat, ez? Eta txapelketan zehar, irutan etorri gara eta laugarren bat ere falta zaigu. Aurten garrantzi handiko pilotaleko izan da Amorebieta Etxanoko hau. Bai, egia esan ez dakiz gertatu da aurten, baina erregen eguneko ba, partiduen, egon zan frontoia gainezka. Eta horrek zuei poza emango dizu ez da? Bai, frontoia ikustea beteri, ba, bai guretzat eta bai herriarentzat da gauza oso importantea. Gaur zenbor moduzta ari zara ikusten Aimar. Ondo, ondo. Azken boladan polito, David. Oso ondo, David. Ba, eskerrik asko gurekin izatearen, Javi, mi esker. Venga, agur. Javi Emaldi. Oinarri, oinarrizko lan hori egiten urte askoan aritutako gizona. Amorebi eta Etxanon. Eta, oso ondia izango ez daba. Bost urterekin klubean sartu den mutiko bat profesionaletara nola heldu den ikustea. Bai, oski. Eta orain ere azte bolea onduen, bolea harrigarri. Era bat pasata, jauzi egin da, atzeraka, zazpit erditik, ze bolea manduen. Bolea dauka, baina natural, naturala, oso indartsua. Baina badiru ez duela esfortzurik egiten, behira. Atzeraka, eta gero Salaberria galdu du, 12-6 alde handia. Baikoko pilotarientzat, lehendabiziko etenaldi luzean, oraindik ordu erdira iritsi gabe, 300 pilotaka da. Zenbaki biribilibilibila, bere ala gaitu zuen bigarren erdiarekin. Amabi eta sei. Aurretik eta merezimendu oso aurretik Bakaikoa eta Morga Etxebarria. Bi zenbakidun pilota atera du berriz ere Bakaikoak. Aurrez zerabilten berbera. Badoa Etxarriarra.
ongi. Salaberria. Eskutza. Keinu. Atzera. Bakaikoa geraman. Iker. Oni horregatu da. Ez du bihurritu gero, beste aukera bat. Sokoan, hor da Aimar Jaso. Keinu. Atzera eskutzak. Hormabikoa jarrita dago. Eskure etorri zaio. Erdi erdian utzi du. Joanesek ongi Aimar boleaz. Erra pilotak da. Eutsi. Zornotzarrak. Gantxoa. Ongi defentsa. Bolea. Eta tanto emateko. Nei, zuzenean, tanto emateko iruditu zein. Neuri ere bai. Baina epailek errepikapen gabe era. Bai, bai, bai. Izaten dute eta... Nei, zuzenean ere... Neuri ondo eman nahi iruditu zein, neuri ere. Eslagarria pilota jotzen du. Pixat mu... Ez, ez, ez da buelta ematekoa. Hor bakaikoaren responsabilidadea da, edo aukera da beste bide bat hartzea. Salaberria geldirik edatu delako. Eta ezin delako hortik desagertu. Zazpi eta mabi. Ikerrek egin duen bigarrena. Boleaz. Bakaikoa. Ongi eskutza. Matera joan daimar eta gehiegi arrotu du, zortzi eta mabi. Bi galdutako, Norga Etxebarriak, Euri Garna. Sartu da. Eta, bai, horrundik sartu da eta etenaldiaren ondoren hiru tanto segidan urdinentzat. Iera Agirrek bidalitako mezua, gaur altsasun izan gara, otzari aurre egin eta binakako txapelketako lehen mailako beste bi partidarekin. Lehen da biziko partidan Etxe koloneak eta Mujikak 22, Etxebestek eta Kapellanek 15. Kapellani eskua mindu omen zaio. Eta bigarnean berriz Zabaletak eta Agirrek 22, Ruiz de Infantek eta Orbegozok 17. Bihar urrengo itzordua Izurtzan arratsaldeko 6:30. Iota zaila eraman du, oso zaila ere. Bakaikoa oso aurrean zegoen, ez du bukatzerik izan, ongi txokora. Arkaitzek. Eskutza. Ederki Aimar. Bueno, bi atzelari gazteen arteko lehia polita izaten ari da. Oso ongi jokatzen ari da, bai, bai. Oso sendo,
eta bat ez ere oso, nik uste dut eskuzak pixat gora egin duela azkeneko zati honetan, Iker Salaberriari aukera handiagoak sortzen dizkio, agian pilota aldatu dutelako izaten ari da, edo agian, bueno, partidan pixka sartzea bi dutanto kosta zaiolako, baina partida eta jokoa era bat aldatu da, bera partida sartu denetik. Partida, etetea erabaki dute orain. Bueno, erabaki du, Aimar Morga Etxebarriak berak. Galdutako pilota bakarrarekin izan dugu orain txuerte, orain bi galdu ditu segida esamarrean. Atzelariek eginik ez dute galduak iruna. Aurrelarien datuetan biren aldea bakaikoaren alde. Etxarriarrak bost egin eta bost galdu, Salaberriak bi egindako izan ditu galdutakoak lau. Amarreta amabi, aldea asko murriztu dute. Urdinek azken laurak segidan eginek. Amabi eta sei aurretik ziren. Bakaikoa eta Morga Etxebarria. Horretan, sakeak amar, erreferak amabi. Beno, eta ea, bihar Josu Ezkirotzek nola erantzuten dion. Bai. Aukera zail bezain ederrorri. Horain arte oso ongi erantzun du. Eta gainera, bueno, bere doaiak ikusita gian, partida zailak ziren berarentzako, adibidez, Endaiako pilotalekua bere jokatzeko moduarentzako ez da bateri egokia, eta lare oso ongi erantzun zuen, ez? Iruditzen zait, ba oso ongi erantzutan ari dela, bihar ez dutela zergatzeko, gainera bi puntuek ematen duten lasaitasunak segurazki mesede egingo diola, baina bai, ikusiko du zer den Zabaletaren aurka jokatzea, ez? Eta ikusi behar da, nora erantzuten duen, gainera pilotaleku deseroso batean, ez da pilotaleku, ba bueno, industriala, jokatzen uzten duena, gero Lordik ere presio handia sartzen du, errematatzaile fina delako. Baina, bueno, ikustu pilotaria dela horrelako egunetan ere jokatu alizateko, ez? Honenen aurka, zure burua frogatzeko. Eta egun oso politi izango dela berantzat. Bakaikoa erra zeldu daba pilota horretara. Salaberriak gantxoa ez du behar beste bihurritu erra zeldu da. Etxarri erra baina erori egin zaio. Amaika eta amabi. Ba, jokoa ere bat aldatu da. Salaberria frontisetik asko zertuago jokatzen ari da. Tagia da, egintakoetan bakarrik bidituela. Tagian ezker gantxorekin ez da biribiltzen ari, ez da ongi markatzen ari. Baina la ere, ba, norabideak asko aldatzen ditu. Uste dut atxeen alditik bueltan edo atxean aldean seguraski etxan izekin egon dela hor aldageletan pixkat izketan eta seguraski partaidetza handiagoa izatea, baina batez ere hemendik izatea askatuko zion etxan izek, baina hori egin alizateko eskuzak kantxa luzatu behar du. Eta hori, laugarren eta bosgarren tantotik aurrera uste dut eskuzak asko zerosoago dagoela eta gehiago bizkarra erakusten Morga Etxebarriari, eta hortik aldatzen da partida osoa. Eta orain, hain erki, hain seguru aritu da luzaroan, eta azken zati honetan ezinean dabil, Aimar. Atos jaun Andreo Gados! Bana joan dira, geroztik gorriak aurretik, alde ederrarekin ere bai, amarre eta lau, amaika eta sei. Baina, ekarri egin dute partida. Eta aurretik jarri ere bai. Bakaikoak Sotamanoz erantzun bai sakeari. Bai, laguntzeko sartu da, baina ikara zio du Sotamano hori eskua babestu nahian, zu kolpea hola zuzen jo, baizik eta pixkat goitik eta esku horpoaz, ez? Jo nahi bezala eta azkenean pilota bera. Eta ze buelta, man, dioten partida, ez? Azkenean toi jarraian urinek. Normalean Bakaikoa eta Morga Etxebarria oso bikote sondoa osatzen dute, eta horrelako abantaiako oso ongi kudeatzen duten bikotea da. Baina, zeneko bigarren itzuli honetan, pixka sendotasun hori galdu dute. Eta amar eta lau, eta amabi eta sei aurretik joan dira, eta orain zazki tanto segidan. Luze, luze. Bildu Salaberriak.
ezker zeharra, iritsi eta jokaldia efektu handiarekin ongi keinu atzera Arkaitzek. Kantxoa bihurritu egin du, ostatzen ari zaio gaur, kantxoa bihurritzea, bihurritu egin du, baina txapapera joan zaio, amairuna, eta ez ditutatu honak, bueno, aurrelarienak, bienak ere kaskar xamarrak dira. Bakaiko atxukun hasi da, baina jada zazpi galdutako baditu, lau egin eta zazpi galdu, antzekoak Salaberriak, bi egin eta bost galdu. Bai asko dira, pilota gantxoa bihotzea zen erraza, oso hoiti zetorrelako pilota, ez da pilotaren azpi-azpian jarri baizik eta pixkat atzera gor duan ez du horren beste. Pilota oso hoiti atorrenean goi-goitik hartu behar duzu, azpi-azpian jarri eta goi-goitik, ba, kaldi haino behar duzulako ez. Aldiz pixkat atzera goiotzen baduzu, zailago da eskuan ongi sartzea, hori da Salaberriari gertatu zaiona. Eraman eskutzak, bikain. Az ez harta. Ezona. Eta Pumpairez. Erraz! Benetan erraz, Salaberria, xelebre, bilitor. Bai, bai. Ies egin ezinik. Atzera, Ikerrek. Atentzioa ematen dit eskutzaren patxada. Bai, hori da, bai, bai, bai. Patxada, transmititzen dut, alaxe da. Eta hor, errebotean sartzera zihoala ikusi du, eta... Bai, bai, momentu batean... Zeinen erraz askatu duen korapilua. Bai. Ongi, Morga Etxeberria. Azkarrez ere bikain, Aimar. Gorri dio. Hilario Arantxa ezek. Bakaikoa. Bakaikoa Sotamanoz. Eskutza, ongi. Atzera Aimarre, bikain. Eutsi Arkaitzek. Aimar. Arro-arro bikain zornotzarra. Bikain berriz ere. Eutsi Laudioarrak. Kantxo azkarra. Erki bildu du. Eta partida asko gogortua da. Morga Etxeberria, bikain. Laureun eta berrogeita amar pilotaka da, amairuna doaz. Bai, bai, oso zogorra. Eta gaina pilotak ikusi da... Ba, bueno, asko jutsi direla, ja, erabiliak gaudelako, horren dan toa bete egite asko kostako da. Batetik atzelari egizutelako erkauzten. Zinen ederki ireki duen Joanesek. Eta altxa egin du Arkaitzek, baina bigarnean joa izan da. Hari mugitu da, eh? Bai, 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 bai.
Javier, eta orain pilotari ohi bat daukate aldamenean, garai bateko pilotari bizkaitarra, Juan Manuel Fernández, Gabón. Gabón. ¿Tú también has venido a la reunión de expelotaris vizcaínos? Pues sí, sí, ya tenía ganas de conocer a todos los compañeros que jugábamos y hemos estado aquí muy a gusto. ¿Estás disfrutando de la noche? Sí, sí, muy, muy buenos partidos y con una compañía muy agradable. Juanma, fuiste campeón olímpico en el 92 en Barcelona, si no me equivoco. Sí, eso es. Estuve la suerte de ir y quedamos campeones allí con Gorostiza, Beloki y toda esa gente, muy buenos. ¿Cómo recuerdas aquellos años? Inolvidables, la mejor época de mi vida. Allí estaba yo pletórico y muy bien, nos trataron muy bien y vamos, estuvo fenomenal todo. Y aunque no sean los frontones, ¿sigues la pelota desde casa? Pues veo partidos, pero ya estoy un poco desvinculado, sí. ¿Y el de hoy qué te está pareciendo? Muy buenos los dos partidos. Hay mucho nivel y los chavales muy jovencitos y con mucho nivel. Pues a seguir disfrutando. Eskerrik asko, Juanma. Eskerrik asko, zuri. Nola antzi garai haiek. Zinezkoa. Beno, hemen ematera joan da boleaz. Aurre xamarrean ikusi du bere burua eta ematera joan da Arkaitz, baina ez zaio eskuan behar bezala sartu. 15 eta 13 aurretik dira gorriak. Akaikoaren sakea. Ota manoz. Iker, txokora Oso, engainatu du, erra. Oso otorea. Eta asko balio duen gainera. Horrelako partidako horretan sake bueltan horrelako bat egin alizateak asko balio du eta orain etenaldia eskatu du eskutzak berak, eh? Bai. Gazteak eta berak pilotarik ez du jo, tanto honetan, baina partida etetea erabaki du berak. 48 minutu terdi, 465 pilotaka da daramatzate. Bihar Iruñean eta Idiazabalen partidak gu Gipuzkoan izango gara. Gipuzkoako Goierrin San Blasetan dira Idiazabalen jaialdi ederra biharkoa. Victor eta Gaskue, Alberdi eta Elizegiren aurka. Lehen da bizi promozio mailakoan eta ondoren Elordi eta Zabaleta, Peña eta Ezkirotzen aurka. Favorito argiak izango dira Elordi eta Zabaleta. Baina elkarrekin jokatutako biak irabazi egin dituzte Peñak eta Ezkirotzek eta ea. Nola moldatzen den bihar. Ezkabarte Makirriaingo atzelaria Zabaleta Altsuaren aurka. Eta igandean bueno, bihar Ibarran ere bada beste partida bat, promozio mailan, Agirrek eta Iztuetak jokatuko dute Dario eta Bikuñaren aurka. Dario. Odei Espositoren ordezko. Eta igandean, astelena pilotalekuan izango gara. Victor eta Erostarbe Larrazabal eta Uduri ondoren aurka. Eta ondoren Laso eta Imatz, Altuna eta Tolosaren kontra, gero hirugarren partida bat ere izango da eta ederra. Elezkano eta Arbizu, Dario eta Gaskueren aurka. Hirugarren hori ez dugu telebistaz emango baina. Giro erra izango da. Bihar Iruñean eta Idiazabalen bi lekuetan, bi plazetan eta baita Eibarko astelena pilotalekuan ere igandean. Pilotaka da ederra eskutzak. Eutsi, Aimarre biladoa, gantxoa, gaur txispari gabe ikusten du. Bai, bai, kostatzen aitza joskoan ongi sartzea eta batez ere eskin Zabaleko marra bilatzea, ez? Eta abiadurarik ere ezin dio eman gainera. Askotan gankar eldian saiatzen ari dela asko, atzetik aurrera egitea kostatzen zaiola, agian, bat dugu,
Enezkurdeak aipatu du, ez? Pilotaleko pixka deserosoa dela aurretik jokatzeko, frontisetik desente interpreten delako, eta neurria hartzea ustut kortatzen zaizaiola. Ai, sola berriari. Eskutzak jaso, pilota zaila zuen, eman dio Borga Etxebarriak, boleaz jaso laudio harrak. Defensan dabiltza erabat orain urdinak. Iker, jaso. Bakaikoa gireki, hor da Arkaitz. Antoneka garria doa, gaztearen zat. Bakaikoak beste gantxo eder bat, eraman hori ere. Airez jasoko du. Egin behar den tanto alortzeko. Atzera, ezin pasa, jaso. Eskutza, Keinu, Aimarren aukera, boleaz, eraman. Ez, ez da iritsi, ia ian geratu da. Amazazpi eta amairu beste tanto gogor bat. Hogeita emeretzi pilotaka da, bosteun eta lau pilotaka da. Unai Iglesias, Gabo. Gabo, mai. Pilota profesten irugarren aldia dugu, hemen Zornotzan, Amorebieta Etxanon, eta laugarren bat ere izango dugu. Orain artekoaz ze balorazio egiten duzue? Bueno, egi esan posik, ez, ikusi besterik ez dago ze erantzun emondamen jenteak, eta partiduak gaur behar nahiko onak urten dabe, eta egi esan irugarren partiduak hemen Zornotzan oso posigoz. Eta irugarren eta laugarren postuko lehia hori ere bertan ikusiko dugu? Bai, gaur bertan zosketa indogu, eta bueno, irugarren eta laugarren partidu hemen jokatuko da, eta bosgarren eta zeigarrena Zumaian jokatuko da, baina bueno, oso posik gauze hemen playoffak ekartigaz bebai. Eta gaurko jaialdiaren balorazia unai hemen zaudenez? Bai, bueno, txapelketa ondo doa, ez? Txapelketa oso interesgarri doa, bai goitik eta bai betik, eta bueno, ikusi behar dugu hori hiru jardunaldi falta diez, baina nik usteot partiu gehienak oso onak urten dabela. Eskerrik asko unai. Eskerrik asko zuri, bai. Baikoko zuzendari komertziala gustura. Amorebieta Etxanon egindako apustua izaten ari den erantzunaz. Salaberria. Ongi Aimar. Eta bertako semeak Morga Etxebarriak izan du hor txakalalditxo bat. Bolada batean, baina berriz ere oso sendo jokatzen ari da. Bai, pilotarra zagok entzen, egia da batak besteari ez diola bizkarra erabat erakusten ez. Baizik eta txandaka ari direla, iztut pilota segun eta ze pilotarekin jokatu ere asko zere osoagoa dagoela Morga Etxebarria edo eskuza. Eta hortik ere aldatzen da partia, eta horregatik tanto jala handiak ikusten ari, duzeak ikusten ari garela. Bero ba! Denean arraz egite dutelako tanto. Amabinea berdintzea lortu eta amairu eta amabi aurreratu ere egin dira Salaberria eta eskutza, baina orain amabitik emezortzira joan zaizkie Bakaikoa eta Morga Etxebarria, eta zazpigarren puntua luketena oso ondo bideratua dute, baina oraindik lanak amaitu gabeak. Azkeneten aldiragoaz. Emezortzi eta amairu. Lanak amaitzea falta Bakaikoak eta Morga Etxebarriak. Bakaikoaren sakea. Pasatzen utzi dio. Oso ongi moldatu da. Eskutza. Kontraera sora pasatu da hor Salaberria, Keinu. Atzera Arabarrak, ongi. Eta man Aimarrek. Ireki, ongi. Zulorik ezin du gaur ikusi. Ez. Gero baztertu dintzen. Bakaikoa partia oso ona egiten ari da, eh? Hasieran berak errematuko ditu hortanto batzuk eta abantaila hartu dute. Eta gero ere beti bezala oso oso sendo, kontraerasoan ere oso erne. Asko gustatzen ari zait Bakaikoaren partida.
eta Salaberriak pensa, 10etik 10 irabaziak dituzte. Txapelketa bikaina jokatzen ari da lauterriko promozio txapelduna, baina gaur oso oso kamuts dabil, eginak bi besterik ez. Ea partida azken txampa sortua delarik. Atzera Aimarrek, mandio kanaluta, lekua badu eskutzak, eutxi, bakaikoaren gantxoa, jaso, Salaberria. Atzera eskutzak. Aimar, korputzera etorri zaio, baina jaso, gantxoa. Bolea. Pumpalaster sartu da. Artu morga etxabarria. Joanes. Txokora. Hor da. Arkaitz, Ormabikoa. Osongi joan da, eh? Bai. Zenean. Bolea. Eutxi Aimarre. Atzelariak biak ari zaizkit, asko gustatzen. Bai, partida zaitzik gana ditu nire, bai. Nira oso serio, ba, pinu errar horiek eta egin gabe, bakoitza bere lanean, bere tokian, lasaitasuna ere transmititzen dute, segurtasuna, patxada, eta hain gazteak izateko arraroa da, hori transmititzea. Eutxi Aimarre. Eitsi. Kontrakantzatik bildu. Bolea goizu etarrak. Eskutza. Osongi. Joanes, txokoan, iritsi eta Ormabikoa kanpora. Etxi-etxian kontra erasoko alegin bat egin du Iker Salaberriak, baina kanpora joan zaio. Beste tanto gogor bat. Eta 600 pilotakadara hurbilduak dira. 33 tanto. Besterik jokatu ez eta 541 pilotaka da. Bakaikoaren sakea. Ez zuen sartzeko. Tantoia da luzea egin dute. Oso luzea ere. 9 tanto segidan egin dituzte. Bai, eta hori Urdinek bere pilota aterata ere, aukera izan dute tanto batzu jarraian egiteko, eh? 9 ez, baina 8 bai, 12 eta 13 eta 12. Atzetik joan dira, eta 12-tik 20-ra orain. Bakaikoak galdutak horren ondoren, sakea Salaberriaren eskuetan. Lauterdian pumpa, sake gurutzatua. Jaso Morga Etxeberria. Jokoan edergi. Bai, bai, era bat atatzen da partida, pilota bat atatzen da euskatera. Horrein Urdinek izan gugut aukera. Eta bostantora besterik ez daude. Ia da, ba bueno, goi garrenea lortzen duzunean berri beti, ba bueno, lasaitasuna ematen dizula, ez? Ozein aukera probesten baduzu, aurkarien beste ozein utxea, goita barren hartuta, segurazki garaipena poltsukoan daukazula, baina horrein Urdinek bi irutanto jarraian egiten badituzte, segurazki gorriak ere urduri jarriko direla. Eta tanto ja da luziak egiten ari dira. Bai, lehen
seitik amairura joan dira urdinak, gero amabitik hogeira gorriak, eraman Aimarrek, zirrizta Salaberriak, eutsi Etxarrierrak. Jantxoa. Eskutza. Pilota gara. Ies egindakoa. Atzera Bakaikoak. Gantxoa. Eskutza, etxera erraza baina. Morga Etxebarriak, bederatzi terditik, eraman Arabarrak. Antxoa, barruan. Joanes. Atzera. Hemen da Iker. Aurreratu da. Antxoa. Jaso. Bolea. Hor da Iker. Eta zena ere Hau ere tanto gogorra. Gozatu gabea. Eutsi Bakaikoa. Eskutza, hau ere tanto gogorra. Bai, oso gogorra berentzat. Aurrera tatzera, hili bere izan du. Sota manoa. Etxarrierrak. Sokoan. Tanto honetan beste berrogeita amabi pilotak da. Ezkerra Irez. Eta eman. Eskutza. Nekatuta behar du oso. Somatu zaio azkeneko pilotaka da honetan, nekak mugitzerakoan. Bara, pilotaka dut zaio. Morga Etxebarria. 100 eta berrogeita hamar pilotaka da orotara. Bikain Arkaitz. Zeinen ongi Arkaitz. Joanes, erdi-erdian utzi du. Gora, iritsi eta ireki nahi. Hor da eskutza. Ireki. Moztu. Ezkerra Irez. Kantxo luzea. Arabarrak hau tantoik arakarri gorra doa. Hor du aukera. Ez inaire sartu. Bien tartera, Aimar, ongi. Arriba sartu. Oso gorra doa hau. Morga Etxebarria, atzera. Eskutza. Eutsi. Kantxo. Bukaia. Azi bukaera. Azi bukaera mandion. Ba, tantonetan laurogeita amalau pilotaka da jo dituzte orotara 600 eta 80. Eta Joanesen kantxo hau oso, oso dotore. Antxo bikaina, nola egin duen hemen atzetik aurrera, azkeneko pausotxoa. Bera pilotan sartzeko, nola sartzen duen, Gorputza pisu guzia aurreko
aurreko hankan, eta horrek ematen dio abiadura, eta errazago markatzen da horrela. Tragoska bat egin dute, eta eseri ere egin gabe, lanera berriz. Bakaikoaren sakea, azkena izango du Etxarriera. Hortik aurrerakorik balitz. Salaberriaren beharko lukena. Eraman eskutzak. Antxoa. Boleaz Laudioarra. Jaso. Gantxoa. Ebetik aurrera egin du Arkaitzka. Eman. Zenolako grazia duen. Kampora ez! Ez, barruan izan da. Barruan izan da. Kampuan ikusi dut. Bai, bai. Kampuan ikusi dut, baina barruan izan da. Bueno, albote jo duelako, pilota irekitzen zijoan, baina azkenekoen erori egin da, eta barruan erori. Bai, bai. Bueno, ba, amasei garrena. Bost pilotaka da falta, zazpi egunerako. Beno, ba, Bakaikoaren azken sakea bai, baina partidako azkena ez da ura izan. Hemen duzu, Barruan garbi bai. Eta eskutzak orain arte profesionaletan jokatutako bost partidak irabaziak ditu. Gaur ere ez du. Etxera, galduta joan nahi, eh? Zenbat saiatzen ari den. Bai, bai, zenbat bai. Lan on egiten ari den. Eraman Aimarrek. Atzera. Eroritako pilota. Ongi. Ongi, ez ematera erraza. Ez horixe. Asko ibili da gainera. Jaso. Eskutzak. Hau oso botearroa dago, pilota hau. Ongi Arabarra. Berki Morga Etxebarria. Eta hor bai. Amaitu da partida. Hogeita bi eta amasei. Eta aurreko lehen itzulien hogeita bi eta amazazpi irabazi zuten liderrek, horrek esan nahi du tantoa beraz elkarren arteko tantoa berazean abantaila dutela Bakaikoak eta Morga Etxebarriak, eta horrek esan nahi du aldi berean, ba, matematikoki saikatu gabe segitzen dutela. Hemen amasei egin beharrean amazazpi egin balituzte, orduan baia matematikoki saikatu gabe zirateken, baina amaseirekin geratu dira matematikoki, ez utxaren falta. Bai, hori da, utxaren falta. Partia oso gorra izan da, xatarraro ere bai, bakoitzak bere pilotarekin mina undia egiten zuelako, iruditzen zait atzelariak, aurrelariak baina hobeto jokatu dutela, egia da Bakaikoak, ba, nahiz eta zortzi galdutako izan, ikustu partia txukuna egin duela lehenengo erdian, eta gero partia asko gortu denean. Ba, bueno, atzelaria nahiz eta hain gazteak izan, behirazen olako sendotasuna den produktu den. Eta protagonistaren bat badu ondoan Ane Murua Mendiarazek. Joanes Bakaikoa dugu gurekin. Joanes, partida gogorra izan da eta oso sendo jokatu duzu, oso ondo ikusi zaitugu. Bai, apa. Bai, bagenekin hau irabazteko partida oso gogorra izan dozela, amarretik amarri irabazi datoz, horrek dena esaten dut, eta, bueno, ni partez, ba, gaur gustorago, ez? Nik uste arazotxo batu din irinez, eskuakin eta takoakin eta ezin asmatu azkemolan, eta gutxen espoza ematen du kantxan berriz hobeto ikustek. Aimarrek txakalari diren bat izan du, baina lagundu izu azken txan bai, Aimarrekin oso pozik, ez? Nik uste
bera oso ongi dago eta nik uste ikusiela, ez? Ni puntu bat gora egin duanean, ba bikote bezala ere gora egiten dugula eta konfiantza dut ba txapelketa ehar bat iteko. 7. puntua eskuratu duzue eta orain zuzenean sailkatzeko postuengatik borrokan ibili beharko zarete, janen. Bai, hori ez dago gure esku, ez? Egia esan, partido batzutan ba nahi bezala ez naiz aditu, baina bueno, orain esku hobetu dut eta nik uste ikusiela, ez? Nik uste bikotea oso ona duela eta nik maila pixka bat hobetzen badut, ba txabelketa ehar bat ingo dula. Datorren jardunaldian Esposito eta Bikuña bikotaren aurka arituko zarete eta hauek ere zuen atzetik dauden bikoteak puntuak nahiko ditu. Bai, ezta? Bai, deno borroka hortan gaude, baina bueno, ni esate dizu ni pertsonalki zentratzen ari naiz aber arazoak ba hobetzen ditudan, eskua gero ta hobeki daukat. Eta nik uste gaur kantxan ikusiela, ez? Azkeneko bolan gantxos eta sartzen naizenean, ba nahiko lanekin, askotan eskua gaizki duzunean, ba bizioak hartzen dira eta ez diozu behar bezala ematen eta bueno, pixka batea bildurrak entzen duan eta txapelketako azken txanpara ongi iristen bagara, nik uste txapelketa erratingo gula. Ea ba, alaxe den, eskerrik asko Ionez. Eskerrik asko. Gogotsu eta itxaropentsu Etxarri Aranazko aurrelaria. Bakaikoak 8 egindako izan ditu, galduak beste horren beste, Salaberriak 4 egin eta 8 galdu. Gaur zuloa ikustea ikaragarri kostaza, koste izan zaio goizuetarrari. Oiko bizitasunik eta etorririk gabe. Airez 5 bakaikoak 3 Salaberriak. Dejadaz beste 2 Etxarriarrak. Moztuta tanto ban aurrelariek. Morga Etxebarriak egindako 1 4 galdutako, eskutzak egindakorik ez 5 galdutako. Lan aipagarri egin dute bi atzelarik gazteek. Oso maila honean aritu dira eta partidako gorrari, aitz gogorrari, bikain eutsi diote azken-azkenera arte. 712 pilotaka da, gehien eskutzak 208. Gutxien Salaberriak 145 orduete eta 9 minutu eskas. Eta emaitza 22-16 Bakaikoa eta Morga Etxebarriarentzat. Eta honen beste ezagurtuko zaituztegu pilotazaleok, bihar Idiazabalgo Igarondo pilotalekuan izango dituzue 5 eta 4denerako sailkapena. Honela segeratu da promozioko mailan lehendabiziko partida jokatua delarik 11. Jardunaldi honetan Salaberriak eta Etxebarriak 10 punturekin jarraituko dute, lehendabizikoa galdu gaur izan da 22ra iritsi gabeko bakarra, ordezkoak jokaturik, hala ta guztiz ere bai ikusten duzu sailkapenean oso ondo kokaturik daudela eta Bakaikoak eta Morga Etxebarriak batira presio pixka bat sartuko diete Larrazabali eta Ezkirotzek jardunaldi honetan maila nagusian jokatu beharko du baina. Honen bestez, agurtuko zaituztegu beraz, bihar 5 eta 10 alderako han izango gara gu prest. Idiazabalen, zuek horri izango zaretelakoan, agurterdi, pasagabon! Aio!